Hori piztuta. Egunon, ongi etorri berriro ere, azken txampan sartzera goaz. Justu oraintxe, zuek ere entzungo zenuten, ez da? Kotxean entorrela Euskadi Irratian informatibotan nola esan duen. Atzo ere zerbait entzunu, baina egun hauetan informazio iturritatik kanpo nabilenez. Alemanian uholdeak, ez? Muturreko uholdeak. 80 hildako eta milaka desagertu. Atzo aipatzen genuen hori, eza, prezipitazioen muturrekotasuna eta Ipar Europa oztu edo, oztuko zela, eta, krisi klimatikoaren adibidea gaurtxe bertan dugu, eta impactatzen du, urruti ez dagolako Alemania, atzo esate genuen sute horiek, gero eta gertuago, bertan ditugu, jakina, eta gero, hori ez, hainbeste hildako Alemania baten, esatezu, nunbaiten prestatuak edo aurreatuak edo Alemanian egongo dira, ez? Egizan, beldurrezko zera bat ematen du, ez da? Hori, atzo hitzein genuen guztiaren adibide garbi bat, ez da? Gaurko goiza, pixka bat esplikatuko dizuet, hemen ditugu Einaut eta Ibai, beraiek ingo digute, glaziarren eta inguruan hitzingo digute, gero aurkeztuko ditut xeago. Programa ikusi baduzue, ondoren Lorea Flores genuen antolatua, baina konfinatua dago. Eta, hori ezin du etorri, eta, digitalki egiteko ere, etze hone modurik ez dugu izan, eta beraz, Lorea ezingo dugu entzun, besten baten izango da aukera, eta orduan ingo dugu Einaut eta Ibairen hitzaldia, kafe hartuko dugu, pixka bat ohikoa 11 baino lentxo, 10:30 inguruan, eta ondoren pasako gara 4 ekimen tokiko, erreal, eta jetxiko gara, atzo jeisten joan ginen, jetxiko gara, ezagutzera 4 ekimen, pixka bat krisi klimatikoari bere txikian, baina bere lekuan, aurre egiteko moduak direnak, eta guztiontzat baliagarri izango dena ezagutzea, ezta? Beraz, hemen ditugu Einaut Izagirre eta Ibai Rico. Ibai Rico glaziologoa da, eta Euskal Herriko Unibertsitatean irakasle geografia sailean, eta Einaut Izagirre doktore gai geologia sailean, Euskal Herriko Unibertsitatean baita ere, eta ikerlari doktore gaia, eta ikerlari baita ere BC3 erakundean, atzo baziren kide batzuk, eta Euskal krisi klimatikoaren ikerguneko ikerlari gonbidatua. Dozena bat urte elkarrekin ikertzen glaziarren inguruan. Beraz, elkar ondo ezagutzen dira eta asko sakondu dute gai honetan. Eta, Pirineotan asko ikertu dute, baina baita ere ibilidia Patagonian eta pixka bate muturreko planetaren muturreko lekuetan fenomeno hori ikertzen. Krisi klimatikoarekin, ze gertatzen ari den glaziarrekin eta krisi klimatikoak ze eragin duen esplikatuko digute, eta baita ere desagerpen horrek nola eragiten digun, ez da. Ibairi irakurri nion ez dela inbeste, nolabait adibidez Patagonian gertatzen ari dena, relojeria bomba baten gixakoa dela, ez, glaziarren desagerpen hori, eta horrek ze eragin izango duen. Beraz, beraiei emango dietitza, klima aldaketa glaziarren ikuspegitik. Ia asko izango dugu hemen ere ikasteko. Eskerrik asko guztioi gaur goizean hain goiz etortzeagatik ona, eta, Loreak azaldu duen moduan, egingo dugu olako hitzaldi nahiko orokor bat, klimaren larrialdearen ikuspuntu honengatik, ea glaziarrak zelako atzerakada izaten ari duten, eta zelako inpaktuak ere izaten ari dituzten mundu mailan. Orduan, orokorrean gure ikuspuntua izango da nahiko globala, baina gero joango gara jeisten ere hainbat adibideetara Patagonian edo Groenlandian edo adibidez Pirineotako glaziarrei buruz ere hitz egingo dugu. Orduan,
basiko gara ere, saietuko gara ere, kontzeptu orokor batzuk azaltzen, glasiarrei buruz, klimari buruz, iraganeko klimari buruz, eta, bueno, galderak baldin badituzue, oso importante bada bota, eta bestela, utziko dugu tartea ere amaieran, zuek galderak botatzeko, bale? Beraz, eskerrik asko, eta emango digu pizkat hasiera. Bai, hori da, eta azkenean pixkat beste bi galdera horiei erantzuna eman nahian, ez? Nundi gatozen, edo zer dan dakiguna, zer dan benetan evidentziak erakusten digutena, eta nora goazen hortan, beti ere zalantzak baldin badaude ere, pixkat bidea zein izan daiteken ezagutzen eman nahi dizuegu, ez? Beti hasten dugu hitzaldi hau, uretik, ez? Azkenean, glasiarrak izotza dian bezala, izozutako ura da, eta gure planeta zerbait baldin bada, urez osatutako planeta bada, ez da. Dana dakigu, horren 97% ur gazia dela, eta zati oso txiki bat benetan ur gezetan aurkitzen dugula, ez? Eta gainera, ur geze horren zailkapentxo bat egingo bagenu, eta ur edalontzi handi batean jarri gure planetan daukagun ur gez guztia, zati handi bat, ia 3/4 glasiarretan gordetako ura da, ez? Eta glasiarretan esaten dugunean, ez da glasiarrak ikuste ditugun glasiarra bakarri, baizik kriosferako eta kriosfera zitzen dugu gaur, kriosferako beste hainbat elementutan ere, bai. Gero badago beste zati handi bat, 1,2 ingurua lurrazpiko uretan batzen dana, eta normalean guk ikusi ere ez duguna egiten, baina gero gure ibai sistemetan eta agertzen dan hori, eta bizualki, hemen izan daiteke hemen gorrekan edo lakuetan edo danalakoa, ikusten duguna oso zati txiki bada, ez? Ur gez horren zailkapen hortan. Gainera ur hau ziklo baten parte da, eta ziklo baten parte izate hortan, esaterako glasiarretan gordetzen den ur hori, ur horrek egonaldi denbora zehatz badauka, ez? Eta egonaldi denbora hori nahiko handi izaten da, milaka urte izaten dira glasiarretan gordeta egon daiteken ur hori askatzeko behar izaten dana, ez? Eta horregatik askotan gustatzen zaigu esatea, gaur egun gure sistema klimatikoan dauzkagun esfera ezagun hauetan, ez? 4 esfera ezagun hauetan, 5. bat ere faltako litzakela, ez? Nolabait kriosfera edo glasiarrak eta izotza batzen dituen esfera hori. Azkenean egonaldi denborak ere ezberdinak dialako, hau da. Glasiar bat urtzen bada, hemendik urte gutxitara ez dugu berri bat izango, baizik horrek nolabait beste baldintza klimatiko batzu beharko ditu, eta urte desente beharko dira berriz ere glasiar bat onera ekartzeko, ez? Horregatik kriosfera hitza, eta gaur kriosferaz ezagutuko duzu, saiatuko gara kriosfera ona ekartzen. Zer da kriosfera? Hori da, orduan zer da kriosfera? Zer izan daiteke? Horrete badaki? Eremu izoztuak, ez? Lurraren eremu izoztu guzti hori, orduan glasiarrei buruz printzipioz gehiago hitz egingo dugu, baina ez dira bakarrik glasiarrak, bada ere, adibidez, elurra bera ere, naiz eta urtaroko elurra izan, kriosferaren parte da, baita ere itxaso izoztua, baita ere lurzoru izoztuak, gainetik hitz egingo dugu permafrostari buruz, oso interesgarria, baina, pizka gainetik hitz egingo dugu, eta gero glasiar mota ezberdinak, izan daitezke izotz kontinentalak, mendiko glasiarrak, guztioi buruz ere hitz egingo dugu gaur, ez? Orduan, fijatzen baldin bazarete, izoztutako eremu guzti horiek dira, eta adibidez, penintxula mailan ere, ez eta pentsatu, kriosfera, egongo da bakarrik poloetan, Artikoan, Alpeetan edo Himalaian, ez? Baita ere kriosfera daukagu, adibidez, urtaroko elur horretan, hau da, adibidez, Filomena aurreko neguko eventu hori gertatu zenean, begira nola zegoen penintxula estalita, ez, elurrez, eta gero, hitz egingo dugu, Pirinioetako glasiar hori buruz ere, hor ere kriosfera badago, eta lurzoru izoztuak ere baditugu penintxula mailan, ez? Orduan, ikusten duzuenez, badago kriosfera ere gure eremutik hurbil. Eta, hitz egin dezakegu, iraganean hemen egon den kriosferari buruz, adibidez, Arlarren ere, glasiazuetean, glasiar bat egon zen, eta, oso hurbil, glasiarrak genituen, ez? Glasiarra handiagoak. Itxasoko izotzari buruz hitz egin dugu, eta, animazio honekin, pizkat ikusten da ere, nola joan den aldatzen 1980ko urtetik,
onaino izugarrizko 40%aren azaleraren txikiera edo murrizketa eman da, ez? Baina hori ere naiz eta glasiar bat ez izan, gogoratu itsasoa berez izostua dela, ez da elurra pilatzen dela, izotzean bihurtzen dela eta glasiar bat horren fluxua esaten duela, gero hitz egingo dugu horri buruz, baina itsasoko izotza ere kriosferaren parte importante da eta gainera baditu ere eraginak kliman. Ze pentsatu ere itsaso hori adibidez oso harri ikusten da, ez? Izoztuta dagoenean, imaginatu albedoa handitzen dela, ez? Erreflexioa edo lurrera datortzen energiaren islada hori handitzen dela, baina itsasoa murrizten den heinean, pentsatu, erreflexio edo islada hori gutxitu egiten dela, ez? Eta bero gehiago, energia gehiago sartzen da lurraren sisteman. Hori da adibidez gaur egun gertatzen ari dena, ez? Horregatik ere hitz egiten da Arktikoko amplifikazio termikoari buruz, ez? Horren baten dira hainbat prozesu. Baina, pizka gainetik ikusteko kriosferaren prozesu batzuk. Permafrosta ere, norbait badakiago zer den? Esan dut lehen, ez? Baina, lurzor izoztuak, ez? Izoztutako lurzorua da, kondizio termiko bat da, baldintza termiko bat da, eta importantea da, fijatzen baldin bazarete, ipar hemisferioaren 25% pasa bat da, 25% permafrostez estalita dago. Permafrost maila ezberdinak daude, kontinua, ez kontinua, baina pentsatu kostaldearen zati oso handi bat permafrosta dela, eta degradatzen ari den heinean, kostalde hori afektatua izaten da. Eta baita ere, bertako azpiegiturak, etxeak, oleoduktoak, arrisku naturalak aldatzen ari dira, ipar hemisferioko, baita hego hemisferioan ere, baina permafrost hori degradatuta izaten ari delako. Eta permafrosta ere, bada ere, zuk esan duzun lehen bomba de relojeria, pizkat ideia hori, bada ere, zergaitik permafrostak gordetzen duelako metano edo negutegi efektuko gas kopuru importante bat. Materia organikoa pilatuta egonda, hainbat urtetan zehar, eta hor, pentsatu, ia negutegi efektuko, atmosferan dagoen negutegi efektuko gasen bikoitza, badagoela gordeta permafrost moduan lurrazpian. Orduan, hori ere bada retroalimentazion positiba edo deitzen den efektu bat, temperatura igotzen den heinean, gas horiek askatzeko probabilitate altuagoa egon daiteke. Orduan, badago hor ere galdera handi bat, zenbat gas botako duten permafrost inguru hauek gure atmosferara, ez? Eta gero, pizkat orokorrean, hitz egingo dugu, gehien bat, bi glasiar mota handiei buruz, izotz kontinentalak eta gero mendiko glasiarrak. Geratu zaitezte pizkat honekin, ze hitz egingo dugu nahiko orokorrean bi sailkapen handi hauei buruz, izotz kontinentalak eta mendiko glasiarrak. Eta orduan, izotz kontinental hauen barruan bi famatuenak zeintzuk dira. Bata da hau, Antartika eta bestea zein izan daiteke. Groenlandia, ez? Orduan, Antartika handiena da kontinente izoztua, ez da? Bertan urgezaren, inautek azaldu den euneko oso proportzio altu hori gorde egiten da, eta izotzaren munduko euneko 80% izotza bertan kokatu egiten da, ez? Orokorrean, estabilitate handiko kontinentea da, inertziak oso motelak dira, ez? Oso handia delako, izugarrizko gotza egiten du, baina fijatzen baldin bazarete, gainera, ekialdeko eta mendebaldeko Antartikaren artean ezberdintasuna handia daude. Orokorrean, ekialdeko Antartika askoz estableagoa da, inertzia termiko eta temporalak motelagoak dira, baina mendebaldeko Antartika, fijatzen baldin bazarete hemen, urtze kopurua altuagoa da. Eta hau da Antartikan ere, urtzen ari den eremu importanteena eta askartasun handiarekin. Hau ere, esan daiteke, beste bomba de relojeria bat dela, pentsatu hemen munduko izotzaren proportzio handi bat dagoela, eta orain, hasi egin dela urtzen. Orduan, hitz egin dezakegu honi buruz gehiago, baina, pizkat
kokatzearren izotz edo glasiar mota hondienak, izotz kontinentalak, eta pizkat beste izotz kontinental mota izango litzateke Groenlandian. Bai, Groenlandian inguruan, kontuan izan, Antartika 14 milioi kilometro karratuko kontinente badala, eta aldiz Groenlandia gaur egun gure planetan dagoen uharterik handiena 1,7 milioi kilometro karratuko uharte badala, ez? Eta zati handi batean, ia 80an izoztuta dago, izotz kontinental handi bat dauka, puntu batzutan ia 3 kilometroko lodiera izan dezakena, goi eremuan, eta hemen ere ikusten nahi gana da bizkat Antartikatik ezberdinduz, lurrazaleko urtzea, gero eta altueran goraka aidala egiten. Hau da, lehen kostaldean bakarrik ematen zen hori, gero eta gorago aidala, altueran gorago aidala egiten, Groenlandia barkatu erdialderantz. Eta gara, horrek eragin zuzena dauzka atzera elikadura horietan, ez? Bertan dagoen elurra eta izotza, gero eta gorago urtzen bada, eta ur likido agertzen bat zaigu, esaterako lurrazalean, horrek xurgapen handiago izango du, energia gehiago xurgatuko du, eta inguruko elurra eta izotza gehiago urtuko da. Gainera, badaude ere, biologikoki sortzen dian, algak, mikrobioak eta bar, eta horiek ere amplifikatu dezakete Groenlandiako urtzea, eta hortaz, gaur egun, Groenlandia itsasmailaren igoeran eragiten nahi da, eraginik handiena, ia 1,25 inguruko itsasmailaren igoera ari da sortzen. Eta hortaz hitzengo du berandugo, baina kontuan izan dezazuen, erantzuna ez dela erreza, eta atzera elikadura asko daudela, behin artean jokoan, batzuk amplifikatuko dute seinalea edo nolabait urtzearen eragina, eta beste batzuk izan daitezke minimizatu dezaketenak, ez? Baina kasu honetan, Groenlandian adibidez, ikusten da, datozen urteetan eta klima aldaketaren joerek ala jarraitzen badute, segurazki asko entzungo da uharte bat inguruan aituko gehala. Esan daiten bezala, badia adibidez, izan daiteke hauts naturala, Saharatik edo iritsi daitekena, baina baita ere badago gizakia sortutako hautsa, ez? Esaten da hori black carbon edo yin hori, eta horre sortu ditzazke kriokonita izeneko kristalak, eta hauek daude reakzio kimikoak sortzen bertan, eta nolabait ilunagoa da azalera bat sortzen dizute azalean, eta hortaz eguzkiaren energia islatu baino gehiago xurgatzen dute, eta horrek amplifikatzen du esan dako eragin hau, ez? Eta behin bi izotz kontinental hauek bisitatuta, nolabait geldituko ginake danontzat ezagunagoak dian mendiko glasiarretan, ez? Gure goi mendietan eta inguru azpipolarretan dauden izotz kasko eta izotz eremu eta mendiko glasiarren inguruan itzen genuke, ez? Ikusten dezu azalera oso handia daukatela, kopuruan ez dira inbeste, 250.000 bat glasiar izan daitezke, baina bai ikusten dena da, hauek ere jada urtzen nahi dela, eta itsasmailan igoeran ere eragin zuzena daukatela, 120 inguru, eta ikusten dian eraginak jungo gara lastertzen hitzaldi honetan. Bai, orduan, enatu esan duen bezala, gogoratu hori pizkat, Groenlandia, Antartika, izotz kontinentalak, eta gero beste glasiar guztiak dira mendiko glasiar hauek, ez? Patagonia, Alaska, Alpeak, eta orduan ikusten duzue orain arte, itsasoaren mailaren 120 aportatu egin dute, orain arte izan dira pizkat aportatzaile edo kontributzaile importanteenak, eta orain ja Groenlandia hasi da pizkat izaten paper garrantzitsuena daukana, ez? Groenlandia ja aurrera pausu hartu du eta azkarrago urtzen da Groenlandia mendiko glasiar guztiak baino urtero. Orduan, hori gertatu da azkenengo 5 urteetan, bale? Orduan, horregatik Groenlandia eta gero Antartida agian urrengo hamarkadetan, segurazki izango du ere paper oso importantea, ez? Tamaina txikiko glasiarren kontua ipini dugu hemen, zeberez, tamaina txikiko glasiarrak deitzen dira, 0,5 kilometro karratu baino gutxiago duten glasiarrak, 50 hektarea edo, eta hor adibidez hartzen dira ere Pirinioetako glasiarrak, bale? Berez oso txikiak dira, baina oso importanteak dira ere paisaian eta kopuruan ere eta beste bat kontuekin, ez? Baina, gero hitz egingo dugu gehiago Pirinioetako glasiarrei buruz, ez? Orduan, mendiko glasiar hauek gutxi gora bera urtero urtzen ari dira 200 gigatonelada. Norbaitek badaki zer den gigatonelada bat? Una pasada. Asko, karratura elebatuta. Azkenean, kilometro karratu bat, kilometro bat goraka, kubo bat. Pizkat, hobeto ulertzeko, eta guztio juguten gara batzutan edo joan zarete igerilekura, baina badira 400.000
igerileku olimpiko, bale? Edo bertan sartu ditekeen ura, nolabait, ideia izan dezazuen. Izan dezakezuen. Orduan, hori da pizkat 200 bat edo galtzen dira urtero, mendiko glaziarretan, eta ja, pentsatu abiez Groenlandia, ja, heltzen ari dela 200 gigatonetara, eta oraindik Antartida badagoela 125, 150. Orduan, bueno, pizkat ideia bat, zenbaki gehiegi esan gabe, baina pizka bat ideia bat izateko, ez? Gero, mendiko glaziarretan, bueno, badaude mota ezberdinak, EISB-ko partean ikusten duzu mendiko glaziar txikiak, ez? Adibidez, Pirinioetakoak bezala, asko kopuruan, baina berez espazialki edo azaleran nahiko txikiak direnak, edo batzuk amaitzen dira, mendiko glaziar hauek amaitzen dira lakuetan, edo itsasoetan, adibidez Alaska eta Patagonian bezala, ez? Itsasoan amaitzen dutenak, eta hor ere dinamika komplexuak sortzen dira itsasoarekin, eta itsasoaren temperaturarekin, eta gero badaude ere, mendiko glaziar aldapa handiagoa dutenak, adibidez Norvegian edo Alpetan topatzen ditugunak, ez? Baina guzti hauek orokorrean latitude ertainetan kokatzen dira asko, eta pentsatu hori itsasotik nahiko hurbil eta temperaturarekin lotura handia dutenak, ez? Pentsatu, glaziar hauen urtze eremuak asko jaisten direlakotan, eta orduan temperaturaren igoera txiki bat importantzia edo efektu handia izan dezaketela glaziar hauen dinamikan. Bai, eta igual galde ere izango litzako zer dan glaziar bat. Ze aiga glaziarri inguruan berbetan, da igual ez dakigu ondo zer dan glaziar bat, ikusi dugu, baina ez dugu ulertzen, ez? Eta esango nuke, izotzezko errekak diala, azkenean erreka bezala mugitzen dira, baina denbora eskala ezberdin batian, ez? Hemen egon gera adibidez, Alpetako glaziarri luzenari begira egun oso bat, eta ikusten dezuen bezala, esango diazu ez, hori ez da mugitu, baina egun berean, bere mura joango agina, ablazio gunera, edo benetan urtze ematen den ere mura, ikusten dezue, baiet, glaziar hauek mugitzen diala, dinamika bat daukatela, nolabait fluxu bat beraka egiten nahi dialako, grietak edo pitzadurak zabaltzen dira, arrokak garraiatzen dira, imaginatu hau, azken glaziazioan, izugarrizko glaziar puska bat, aran hauetan, buldozer lana egiten, gure paisai guztiak eraldatzen, edo goi-mendiko paisai gehienak eraldatzen, edota poloetara joaten bagera, non klima hotzagoa da, elurra egiten duen eta izotza bermatzen den itsasmailaraino, glaziar hauek dinamikak areagotzen dituzten, gainera itsasoarekin kontaktuan jarrita, eragin zuzena daukatelako, ez? Edota Patagonian, non erdibideko inguru batean gauden, da izan ditzazkegun glaziarrak, Pirinioetakoak bezalakoak, zirkuetan eta kokatuta, edota izotzelai handiak, nolabait glaziar handi potente batzuk ematen dituztenak, bai fiordoetarantz, lakuetara, eta horrelako ingurune batean. Beraz, mosaiko nahiko berezia, ez? Eta adibidez, Europara ekarrita kontu guztia, Europa ere oso dibertsoa da glaziarrei dagokionez. Adibidez, badauzkagu izotz kasko handiak, eta hor dago bat nahi okula adibidez, Islandian, 8.000 kilometro karratuko izotza salera bat. Gero ere badaude izotz eremu txiki batzuk, bai komentatu dagoen bezala Norvegian adibidez, non gainera gero penditzare desente daukaten be eremuetara iristeko, badia ere Alpetako glaziarrak edo Baiarako glaziar bezala ezagutzen dian hauek, esaterako Ales glaziarra Suitzako Alpetan, eta gero glaziar txikiagoak zirku askotan kokatzen dianak, esaterako gaur egun Pirinioetan aurkitu ditzazkegun azken hauek, ez? Eta azken Pirinioetako glaziarren inguruan ere itzengo dugu amaiera aldera. Zergatik dira esanguratsuak edo zergatik ikertu nahi ditu glaziarrak? Lehen da bizi, segurazki urre erreserba bat suposatzen dutelako, ez? Hori hasieran komentatu dugu. Baina, karo, urre erreserba dian hori argudiatzeko beti ere jakin behar dugu nun gauden. Zeren Pirinioetako glaziarrak ez dira urre erreserba bat, baina esaterako hirugarren polora joango bagina, eta hirugarren poloa azkenan da Antartika eta Groenlandiatik kanpo glaziarrik gehien dagoen eremua, Himalaia, Karakorum eta inguru hori, bertan komunitate asko bizi dira glaziarrek ematen duten uretatik, ez? Eta hor badago ur zutabe kontua, ez? Water towers esaten dana ingelesez, non ia 1.9 bilioi pertsona, hau da gure biztanleriaren, munduko biztanleriaren 20% baino gehiago,
nolabait glaziar eremuetatik datorren uretatik bizi dana, ez? Eta segurazki kopuru handi batek ere hori ez daki, ze azkenean bizi dira, esan dugun, Indo ibaiaren arroan behaldean, baina nolabait glaziar horiek badaukate eragina arro guzti horretan, ez? Aldiz, Patagonian, fiordoetara iristen dian glaziarre, ez daukate inungo eraginik, ez? Uru hori zuzenean itxasoa dijoa eta ez da erabilgarria, ez? Baina nolabait, itxasmaren igoeran, eragin zuzena ere izango dute, ez? Eta gero, egongo litzake, pixkat zer dan glaziarren ondarea, edo... Gero glaziarrak pentsatu, paisaiaren parte erera, askotan elementu ikonikoak direla, eta horrekin lotuta, turismoaren industria ere horrekin lotuta dagoela, ez? Eta, diru asko mugitzen duen industria badagoela, eta gainera, industriaz edo turismoaz aparte, dira ere, ondare kulturala, bai mendizaletasunean, bai historikoki, adibidez morrenak eta deposituak uzten dituztelako, eta hor informazio paleoambiental eta zientifikoa dagoelako, eta adibidez baita ere arroka glaziarrak, eta hainbat prozesu, eta baita ere, inkluso erliebea, modelatzen dutelako, adibidez baldin bagoaz, Gabarniko zirkura, azkenean glaziazio batean eragindako, hainbat glaziazioetan eragindako erliebea badelako, ez? Eta orain ez daude ia glaziarrek Gabarniko zirkuan, baina erliebea dago glaziar prozesuekin lotuta, ez? Orduan hor badago ondare kultural eta kultural importante bat, eta adibidez, orain hitz egiten da ere last opportunity edo last chance tourism bezala, adibidez glaziar batzuk ikusteko azken aukera. Adibidez, Pirinioetako glaziarrak desagertuko dira segurazki hurrengo hamarkadetan, eta besteen bat glaziar munduan ere, ez guztia jakina, baina glaziar batzuk da, orain badaukagu aukera hori, galdu baino lehen, baina glaziar horiek edo ondare hori ikusteko aukera. Gero ez dugu izango aukera hori, ez? Eta bakarrik argazkietan izango ditugu, ez? Eta gero, inpaktuak dituzte ere, mendizaletasun bideetan, Alpeetan, Pirineoetan eta besteen bat mendikateetan, glaziarren atzeraka da ere, hor oso lotuta, mendizaletasunarekin, zuzenean, teknikoki ematen ari diren baldaketekin, mendi bazko, zailagoak izaten ari dira, glaziarren atzerakada horretan, zailtasunak handitzen direlako, ez? Eta baita ere, inkluso, enbat kulturetan, adibidez hau da, pare bat urte, ginen Peruko Pariakaka mendikatean, eta ikusi genuen gainera zuzenean nola bertakoek egiten zuten, pizkat beraien jainkoak, zeuden lotuta Pariakaka mendiarekin eta bertako glaziarrekin. Orduan hor badaude ere, lotura kultural handiak, eta horiek ere aldaketak izaten ari dituzte, ez? Eta azkenean ere badaudela glaziarri ingurune askotan, edo glaziarri horietatik gertu dauden ekosistema askok behar dutela glaziarri horietako ura, erregulatzaile bezala, bertako ekosistema mantendu daitezen, ez? Esaterako goimendiko edo handetako goimendiko paramo izena hartzen duten inguru horietan, bertan dagoen biodibertsitate guztiak lotura zuzena daukala glaziarrekin esaterako. Edo eta Patagoniara ekarrita, edo bestein bat ingurune azpipolarretara, bertan dauden edo glaziarrek sortutako sedimentuen ostean, adibidez, zoikatza sortzeko aukerak, horri lotuta daudela, ez? Eta zoikatza adibidez, nahiko interesgarria da ur iturri erregulatzaile bezala, ez? Badiala ere lakuak, glaziarren gainean sortzen dianak, eta azkenean ur likidoa bizitza dan bezala, horrek nolabait katetorfikoaren hasiera bat sortzen dula, ez? Adibidez Patagonian badialako intsektu batzuk, galariak ez dianak, baina glaziar ezberdinetan agertzen dianak, edo adibidez Ipar Amerikan alako ice worm izen daukaten larba moduko batzuk, eta txoriei jana suposatzen diete, ez? Zeren pilak agertzen dira glaziarren gainean, eta horiek ere kontuan izateko. Gero glaziarrak ere ezaguna dira, arriskua sortu ditzazketelako, ez? Esaterako azken urteetan oso ezaguna da, glaziarrak atzera inala, lakuak utzi ditzazkete, izotzak pilatuta, edo izotza berak presa lana eginda, edo eta baita ere glaziarren atzera egitean, morrenaren eta glaziar aurreraldearen artean
lakuak sortu daitezkelako, ez? Baina, karo, morrena horiek ez daukate inongo klasifikaziorik, bertan utzita izan dira glaziarrengatik, eta hortaz ur volumena onditzen di joan enean, presioa onditzen da, eta batean morrena hori apurtu, estanda egin, eta bateko uholdea sortu daitezke, ez? Esaterako Perun izan dira horrelako arriskuak, milaka hildako ere eman dituztenak, eta adibidez Himalaian daude orain laku pila bat sortzen, Patagonian ere badia kasu batzuk, Islandiara eraman da, sumendi txuatan uarte batean gaude, glaziar desente dago, sumendien gainean, eta horre ere badaude elkarrekintza batzuk, non ur likidoa sortu daitekeen, lakua sortu daitezkeen sumendien azpian, eta bateko uholdeak eman, Jökulhlaup izena hartzen duten uholde nahiko ezagunak, eta herrialde hortan nahi oso ezagunak eta asko ematen den prozesu bat da, ez? Eta gero beste arrisku bat, izan daiteke navigazioari lotutako arrisku bat, Titanic adibidez iceberg batek botazun, baina baita nik hemen arrisku zuzen bat ikusten dut, Groenlandiatik atatzen dian izotzak kontinentetik datoz, edo uhartetik, eta izotz hori urtzen da nenean, azkenean itsasmailaren igoeran ere eragin zuzena izango du, ez? Eta, pixkat kontuan izateko, gai komplexua dela eta eraginak mordozka, ez? Gero pentsatu ere beste, esanguratsuak dira edo beste inpaktu importante bat da itsasmailaren igoera, ez? Pentsatu naturalki, glaziazioetan eta interglaziarretan itsasoa gora eta bera egiten duela, kontinenteetan dagoen izotzaren volumenaren arabera, hau da zenbat eta izotz gehiago urtu kontinenteetatik itsasora, itsaso maila hori igoko da, ez? Eta, orain interesgarriena da, temperaturan igoera oso azkarra izaten ari dela eta glaziarren urtzea oso azkarra izaten ari dela eta gaur egun konparatzen baldin badugu iraganeko klima eta temperaturari buruz eta itsasoen mailaren igoerarekin aurreko beste momentu batzuetan eman dena, gaur egun ikusten dena erritmoa oso bizia dela. Hau da, 1950 edo azkenengo mendean ia jadanik 25 zentimetro igo egin da, baina pentsatu IPCC-aren azkenengo predizioak erakusten dutela 2000 urterako segurazki metro bat igo daitekeela itsasoren mailaren batazbestekoa mundu mailan, ez? Metro bat ez du asko ematen, baina bada. Pentsatu adibidez Bangladeseko eremuan bizi direla milioika pertsona eta gainera justo dela hor itsasoren mailaren inkluso azpian. Edo Polinesako irletan, baina baita ere hemengo, izan zenuten atzo txarla bat, honi buruz ere, itsasoren mailari buruz. Gu glaziarrekin lotzen dugu, baina inkluso Euskal Kostaldean ez eta malkartxoa izan, badaude ireikira batzuk, adibidez Donostin, Bilbon, Zarautzen, Bermeon eta bar, non itsasoren mailaren igoera honek inpaktuak izango ditu, gehien bat muturreko ebentu bat gertatzen denean, ez? Ez da bakarrik igoera, baizik eta da olatuak, bada muturreko ebentua, bada mare astronomikoa eta bar, eta guzti hori batu egiten denean, kalteak handitu daitezke, ez? Orduan, beste elementu edo arrazoi importante bat, ez? Eta, zergatik dira esanguratzeak ere, aldaketa klimatikoaren adierazleak edo erregistro bat suposatzen dutelako, ez? Pentsatu izotzean, baita ere beste, naturaren proxy batzuetan, baina izotzean badagoela iraganeko klima eta inguruneari buruzko informazio pilo bat, eta adibidez Antartikan eta Groenlandian, eta baita ere Pirinioetan ere, zulatu ditzakegu glaziarrak eta, negu hoietan eta uda hoietan pilatutako elurratik, izotz horretatik, informazio ambientala atera daitezke, eta adibidez, atzera bota dezakegu kliman, fijatzen baldin bazidate hauek dira azkenengo 800.000 urteak, eta atzera bota dezakegu kliman eta ikusi dezakegu non eman diren eremu edo momentu beroak eta momentu hotzagoak, hau da interglaziarrak eta glaziazioak, ez? Eta horrela, importantea da, fijatzen baldin bazarete, azkenengo adibidez, 100.000 urteetan edo kuaternoariaren zati batean, fijatzen baldin bazarete, daukagu sekuentzia bat, hau dago ziklo astronomikoekin lotuta eta ez gara gehiagi sartuko, baina klimaren aldaketa natural hauek, glaziazioak eta interglaziarrak, guretzat importantea dara ere iragan hori ezagutzea gaur egun momentua hobeto ezagutzeko.
bale? Ez gara sartuko paleoklimatologia klase bat ematera, baina bai, gogoratu, izotzatik, informazio paleoklimatiko asko lortu dezakegula. Eta zer dakigu, adibidez, gure momentu klimatikoa kontekstualizatzeko, badakigu, adibidez, oen dela ez asko, 20-25 urte, azken glasiazioaren momentu hotzenean geundela. Eta gure paisaia eta gure eremua oso ezberdina zela, ez? Pizkat buelta emateko guztiari, baina pentsatu, adibidez, Europa eta Norteamerika gehiena, izotz mantu handiz estalita zegoela, eta izotz guzti hori eragiten zuen, pentsatu itsasoaren mailaren batazbestekoa zela 120 metro berago zegoela itsasoa. Orduan pentsatu zenbateko trasbasea egon zen, itsasotik kontinenteetara, gehien bat lurraren temperaturaren batazbesteko temperatura 7 gradu basuagoa zelako. Eta adibidez, urrutira joan gabe, Pirineoetan genukan olako izotz zelai bat. Grisez dagoen guztia, izotza zen Pirineoetan, segurazki ezagutzen dizituzue Pirineoak, baina pentsatu belagoatik ia karliteraino jarraia zen izotz zelai bat geneukala. Esan dezakegu, batazbesteko edo espesoreak ia 1000 metrotara heltzen zirela, eta adibidez hau da Juneau Alaskan ateratako argazki bat, eta oso antzerakoa izango litzateken paisai bat izan genuke Pirineoetan orain dela bakarrik 20.000 urte. 20.000 urte ez da ezer, geologikoki, eta gu, espezien moduan hemendik geunden, orduan, pentsatu ere, klimak eta glasiarrak ere erlazio horretan bere variabilitate naturala daukatela. Interesgarriena da ikustea oraingo krisi klimatikoa, pizkat, esanguratsuena da oso azkarra dela, ziklo orokorrean, iraganeko ziklo horiek baino azkarragoa, baina, aurreko glasiazioetan, pentsatu, gaur egun, glasiarrak eta izotza lurrazalaren 10% bat estaltzen baldin badute, iraganean, inkluso lurraren 100 eren bat, edo eren bat estaltzen zutela, Eta gero, pizkat, kontzeptu batzuk ikustearren, baina ja hurbilago sartzen baldin bagara, gogoratu orain dela 20.000 urte, oraindik geundela glasiazioan, eta gutxi gora bera, orain dela 10.000 urte, pizka kokatzeko, hasi ginen ja sartzen interglasiar honetan. Orain gaude, naturalki, lurraren historia kontutun hartuz, gaude momentu interglasiar batean, momentu bero batean. Horren gainean gu gaude klima gehiagoz eta gehiago berotzen, baina momentu interglasiar hori hasi zen gutxi gora bera orain dela 10.000 urte, baina berez bitxia da, horren barruan ere ostilazioak egon dira, ez da sartzen garela interglasiarrean eta ja horrela temperatura, beroagoa da glasiazioan baina hor ere ostilazio termikoak badaude, eta adibidez bat nahiko ezaguna da izotz garai txikia, la pequeña del hielo, agian ezagutzen duzue, eta hor, eman zen, ostilazio gradu bateko, gradu bat, bi bateko, ostilazio, temperaturaren ostilazio hori mundu mailan. Eta, hau historikoa izan da. Oso, pentsatu adibidez, interesgarria da, hori eman zen, 17. Mendetik, 19. menderaino, eta zati horretan, edo epe horretan, inkluso glasiarrak aurreratu egin zuten pixka bat, eta horren evidentzia historikoak badaude, edo baita ere, usten evidentziak, eta orduan interesgarria da, glasiar asko, inkluso Pirinetakoak ere, esan daiteke partzialki izotz garai txikiaren ondare bat direla, asko, ez guztiak, baina badira, eta orduan, ikusten ditugu, pizkat, paisai hauek, 1900 urtearen hasierakoak, edo 19. mendekoak, eta, adibidez, Islandiako, glasiarrak orduan, pentsatu izotz garai txikiaren gainera amaiera hori koinziditzen duela industrializazioaren hasierarekin, adibidez, Uppsala glasiarran ere, izugarrizko aldaketak eman dira, eta hor,
naturalki izotz gara txikia amaitu egin zen eta glasiarrak hasi ziren atzeraka, eta gero ikusten duguna azkenengo hamarkadetan, izotzaren urtze hori da atzeraka da hori handitu egin dela abiaduran. Eta hori ikusten dugu gehien bat 1970, 1980 urtetik ona. Vale? Eta orain ja, ikusita azkenengo glasiazioa, ja sartzen garela interglasiarrean barruan hor ere ostilazioak ematen direla, ze gertatzen da 20. mendearen erdialdetik ona, ja, 1950 urtetik ona, deitzen da azelerazio handia, edo sartzen da ere antropozenoaren kontzeptua, eta hor ja sartzen gara, pizkat antropikoki amplifikatuta dagoen klima aldaketa horretan. Eta hori da pizkat kontestu horretan, orain guk zer eragiten ari dugu, ez? Edo zer nola eragiten ari dugu, kasu honetan gehien bat glasiarretan. Bai, eta komentatzearen, azkenean pixkat, ibaik esan da banan arira, nolabait, gaur egun, behaketea bidez, neurtzen ditugun temperaturetatik, ikusten dela alako desakople bat, naturalki, eman beharko litzaken temperaturaren artean, eta ikusten duguna horrekin, ez? Adibidez, 20. mende hasieran ikusten dugu, naturalki lotura zuzena dagoela gertatzen danakin, ez? Hau da, sumendi baten erupzio batek eragin zuzena dukala kliman. Aldiz, 60. hamarkadatik aurrera, eta batez ere, 80. hamarkadatik aurrera, ez? Bizkortze handia bezala ezaguna horrekin, da ikusten da, negutegi efektuko gazen eraginez, ari gerala sortzen alako igoera hori, ez? Gaur egun behatzen dugun igoera hori. Horrek, lotura zuzena dauka glasiarretan. Azken, 20 urteetan egindan mendiko glasiarren neurketa garrantzitsu bat publikatu berri da horten, Nature aldizkarian, eta nahi dut zue fijatzea hemengo zirkulu hontan, eta ikusten dezue nola barrak 2000-tik 2020ra handitzen dijoa zen. Horrek esan nahi duruna da, glasiarrak gero eta azkarragoa ideala mehetzen. Ez atzera egiten, mehetzen, hau da, masa galtzen. Eta masa galtze horrek gero eragingo du glasiarren atzera egitea. Zen nolabait, masa galtzea da, zuzenean klimarekin loturuta dagoen indikatzaile bat, eta aldiz, atzera egitea izango da, amplifikatutako irudi bat edo seinale bat, ez? Hori ikusi dezakegu adibidez gaur egun Patagonian. Patagonian daude hego hemisferioko glasiarrik handienak, izotzeremu handietan, ipar eta hego izotzeremuetan, baita Kordillera Darwin izeneko mendikate batean, eta gaur egun daukate masa balantzen negatiboena inguru honetan. Ikusten bezue gorriz, Patagonia eskerrean, bera ino jaisten dena, baina itxasmaiaren igoeran relatiboki pixu gutxio dute, izotz masa gutxio daulako Patagonian, esaterako Alaskan edo beste eremu batzutan baino, ez? Hemen ezaugarri nagusi bat da, glasiarrek ez dutela bakarrik masa galtzen urtu egiten dialako, baizik, izotza ere galtzen dutelako zuzenean itxasora edo lakuetara. Hau da, mekanikoki galera jakin badagolako, adibidez Pirineoetan ez dugu lakorik aurkituko edo Himalaian ere ez. Kasu nahiko esanguratsua daude, urte oso gutxitan, 30 urtetan, 12 kilometro, 15 kilometroko izotze atzera egiteak. Karo, hemen ere ezin dugu klima aldaketa bakarri sartu, zeren badaude beste eragin batzuk, beste atzera elikadura batzuk, bizkortzen dutenak aldaketa hau, ez? Baina, pixkat ikusteko inguru oso dinamiko eta aldakor batean ari gerala, horre ongo litzake 1985ko irudi hori, eta gutxi gora era, 2016tik aurrera non ongo litzaken glasiarra hau, ez? Beste glasiar ezagun bat, eta honik nire masterrean ikasitako glasiarra izan zen, Marinelli glasiarra adibidez, ez? 1913an, Alberto D'Agostini izeneko esploratzaile bat izan zen bertan, da argazki batek erakusten du, halako morrena batean zegoela glasiarra. Ondoren, 1945an egin zen argazkia ere honek, ikusten dezue, pixka glasiarra azizala atzera egiten, da ikusten dela nolabait, alboan dauzkan arrasto horietatik mehetzen dagoela glasiarra, ez? Baina satelite irudiak hartuta, 80. hamarkadatik aurrera ikusten da glasiar honek bateko atzera egitea daukala, eta batez ere 90. hamarkadatik aurrera izugarrizko atzera egitea egin zuela, gaur egun 2011ko lerro hortan dagoen arte, ez? 15 kilometroko atzera egitea bat izan zen, esaterako. Eta hau dago, Hornoz lurmuturretik gertu. Hortaz ja, Antartikarekin lotura ere izan dezakeen nolabait inguru batean. Piskat magnitudea ikusteko, hor dauzkazue Madrileko lau dorre ezagunak, 230 metro ingurukoak,
eta hor daukazuen nolabait glaziarrak utzitako astarnak, eta astarna hauek izango liake izotzaro txikikoak, hau da, aige esaten, oindala 100 urte glaziarrak maila hori hartzen zula. 400 metro goraka, baina eske fiordoak badauzka 200 metro berantz, sakonera 200 metrotakoa da, hortaz, bueno, pentsatu ze volumen, izotz galera volumenetaz aigeran hitz egiten Patagonian, ez? Irudi konparaketa batek askotan oso erraz erakusten du dena, ez? Hor ikusten duzu, ez da angulu berdina, baina asteriskoak erabilita ze gertatu zen, eta ze aidan gertatzen. Gero batek esango du, bueno, baina adibidez ekologikoki ere bada aukera bat, horrei da zeo gertatzen, nahi da berpisten bizitza, ez? Eta bueno, hori ere kontuan izateko ingurune bada, ze azkenean ikerketak egiteko ere azalera berriak aidialako agertzen. Eta pixkat ja gurera ekarrita eta Pirinioetara ekarrita, eta honekin ja amaitzen joateko, hobetoen ikasten ditu. Bueno, Pirinioetako glaziarrak ezagutzen dituzue? Bai, batzuk bai, ez? Gainera segurazki ikusi duzuen mendizaleak balin bazarete, zelako aldaketa izan duten, azkenengo hamarkadetan, ez? Orduan, bueno, gu talde moduan eta hemen sartzen ditugu ere beste unibertsitatetako kideak, bueno, Pirinioetan ibili izan gara azkenengo hamarkadan bertako glaziarrak ikertzen, ezagutzen eta gehien bat beraien, dinamika, nola funtzionatzen duen, pizkat zehazki neurtzen eta kuantifikatzen, ez? Batzutan arrazkiekin, interesgarria da ikustea, baina guk ere kuantifikatu nahi dugu munduko beste glaziarrek txikiekin eta beste glaziarrekin konparatzeko, ez? Eta gainera pentsatu, Europa mailan hauek direla, mendikate moduan, glaziar txiki gehien daukan hegoalderuntz dagoen, pizkat mendikatea, ez? Ja, pentsatu geratzen dira txiki batzuk Grezian edo Hungarian edo Italian, baina oso hegoaldean dauden glaziarrak dira, eta, Europako mediterranear inguru honetan, klimarekin lotuta, oso geoindikatzaile edo esan dezakegu ere, zentinela klimateko onak direla, ez? Ezagutzeko, gure inguruan ze gertatzen ari den, ez? Orduan, landa lan asko egin dugu edo egiten dugu, eta batzutan, baldintza ezberdinetan, baina beti interesgarria da, ez? Gure eremu glaziarra hauetan landa lana egitea, ez? Orokorrean, fikatzen baldin bazarete, bederatzi mazizo ezberdinetan kokatzen dira glaziar txiki ezberdin hauek, segurazki, esanguratsuenak Neto, edo Monte Perdido, Maladeta ezagutzen dituzue, baina badaude ere beste glaziar asko txikiagoak, eta gaur egun zenbatzen ditugu 21 glaziar aktibo Pirineoetan. Hau da, oraindik ere bere metatze edo akumulazio eremua daukate, izotza sortu egiten da, eta urtze eremu bat ere badaukate, eta gainera bi eremu horien artean fluxu bat edo dinamika bat ematen da, eta izotzaren mugimendua ematen da. Horregatik esaten dugu oraindik glaziarrak direna. Degradatzen diren heinean, batzuk ere izotz edo eleroetan bihurtzen dira, eta ja, esan dezakegu, ez direla glaziarrak. Horietako batzuk, badaude gaur egun, momentu honetan, transizio hori egiten, baina oraindik ere, gure azken inventarioetan, 21 glaziar topatzen ditugu. Adibidez, Infiernoseko glaziarra, edo Osu glaziar Binemal inguruan daukan Plato esanguratxo hori, edo Sel de la Bac eta Boom agian hain ezagunak diren glaziarra hauek topatzen ditugu. Orduan, esan bezala, pentsatu, izotz garai txikiaren amaieran, oraindik ere 52 glaziar geratzen zirela, eta 2000 hektarea estaltzen dituztela, eta gero hori gutxituz joan da, baina proportzionalki, fijatu, hemendik lehengo zatiaren lehengo urtetik hurrengora urte asko pasatzen direla. Interesgarriana da, eta gu pizkat gure ondorioetan ikusten duguna, gehien bat 80 urtetik, hamarkadatik ona, glaziarren gutxitzea eta galtzea areagotu egin dela, eta baita ere azaleran geroz eta azalera handiagoa galdu egiten da urtero. Hemen fikatzen baldin bazarete, 2016an 19 ipini genuen eta gero orain 21 dira, baina gehien bat 2016an egindako ikerketan irudi satelitalen bidez egin genuen eta horietako txiki batzuk zailtasunak izan genituen
satelitalki neurtzeko, eta orain ja dronen bitartez egiten ditugu gehien bat eta bisualki sailkapen hauek, eta 21 glaziar aktibo geratu egiten dira 230 hektarea estaliz. Bueno, fijatzen baldin bazarete, hori, Izoitz garai txikiaren amaietik izugarrizko paisai aldaketak eman dira, eta ematen jarraitzen dira, Pirineotan, baina, aldaketa handiak egon dira, adibidez, Maladetako eremu horretan, eta, adibidez, hau da, Maladeto mazizako eremu guzti hori, non ikusten dira Izoitz garai txikiko morrenak, eta gero, gehien bat, orokorrean urdinez, 1985ko outline edo kontorno hori, eta gero ja, hortik ona, eman diren azalera aldaketak, eta segurazki zuetako batzuek ikusi dituzue edo bizi izan dituzue ere azalera eta volumen aldaketa importante hauek, ez? Orduan zalantzak, alde batetik esan dugu moduan nahi dugu kuantifikatu zenbateko volumen aldaketak, zenbateko azalera aldaketak eta zenbateko sakonera geratzen diren orokorrean Pirineotan, eta zentzuk dira zalantza importanteenak glaziar txiki hauetan. Glaziar txiki hauek batzutan izan daitezke geoindikatzaile onak edo indikatzaile zentinela klimatiko onak esan dugu moduan, baina baita ere ikusten da glaziar txiki hauek batzutan pizkat klima aldaketatik edo klimaren variabilitatik deskoplatu egiten direla. Gertatzen da, ikusi egin da beste glaziar txikiago batzuetan, inguruko tokian tokiko faktore hauek, faktore batzuk izugarrizko importantzia daukatela glaziar hauetan. Adibidez, abalantxak edo haizearen eragina eta elurraren kokapena, eta ikusi egiten da, edo gure zalantza bat izan da, ea tokian tokiko faktore hauek eragina duten glaziar hauetan, eta ea geoindikatzaile, klimaren indikatzaile onak diren, edo ez. Orduan hori izan da pizkat, gure zalantza batzuk. Eta gero, helburu moduan, esan dugu moduan, ikustea ea mugimendua duten, zenbat izotz daukaten, edo zenbateko sakonera daukaten, eta baita ere, azalera eta volumenak, volumen aldaketak zenbatzea, ez? Horretarako nola egin dugu, adibidez egiten dugu masa balantze neurketak. Hori egiten da, da kontu korronte bat bezala. Da glaziarrean neurtzea zenbat elur pilatzen den neguan, eta zenbat izotz urtzen den udan, ez? Orduan hori egiten da, metodo tradizionala da, estaka batzuk ipintzea glaziarrean, eta orduan zenbatu edo neurtu ditzazkezu, zenbateko akumulazioa eman den, eta zenbateko urtzea eman den, ez? Eta horrekin ateratzen zaizu masa balantzea, zenbat volumen, eta orokorrean glaziar hauetan masa balantze negatiboa esaten dugu, ez? Azkenean, klimatikoki, desekilibrio batean daudelako, temperaturak altuak direlako, eta lur prezipitazioak txikiak direlako, ez? Eta fijatzen baldin bazarete, hemen ikusten duzue, zenbateko akumulazioa eman den, eta zenbateko urtzea. Fijatzen baldin bazarete, izugarrizko desfasea dago, ez? Fijatzen baldin bazarete, glaziarraren goiko partean, hau da, udaren amaiera, eta urte horretan eman den akumulazio, elurraren akumulazioa oso txikia da. Ikusten duzue? Osea, hau neguan, egongo litzateke elurrez estalita, baina udararen amaieran, bakarrik geratzen zaio elur pixka bat goiko partean. Horrek esan nahi du, ia ez dela izotzik eratuko. Horregatik, esan dezakegu, desekilibrioan dagoela, eta, gune urtzen duguna da, masa balantze negatibo importante hori, ez? Baita ere egiten ditugu, abiadura neurketak, bai manualki GPS-arekin, eta baita ere, beste gailu batzuk erabiliz, eta azkenean neurtu nahi dugu, gehien bat glaziar txikietan, ea oraindik ere mugitzen diren edo ez, ez? Eta baita ere esan dugu moduan, adibidez erabiltzen ditugu GPR-ak edo penetrazio radarrak neurtzeko zenbateko sakonera geratzen zaien, horrekin kalkulatu dezakegu zenbateko
edo zenbat irango duten glasiar hauek hurrengo hamarkadetan, ez? Orokorrean sakonera txikiak dituzte, neurtu izan ditugu, adibidez, Osuko glasiarrean 50 metro, edo Monte Perdioko glasiarrean, hortik ere 50 metro, baina ez gehiago, eta pentsatu glasiar txikiago asko, sakonera txikiagoak dituztela. Hau da adibidez, Osuko glasiarraren plato hori, ez? Edo zuek egindako, ez? Pasan urteko Anetoko glasiarraren neurketa. Bai, ikusten duzuen bezala ere askotan radargramak eta ulertzea ez da errezi esaten, baina, azkenean da radar bat, impultso elektromagnetiko bat botatzen du, eta nolabait izotza eta arrokaren arteko erantzun ezberdin hortan jasotzen den erantzunak, ematen digu nolabait ze sakonera dagoen jakiteko ahalmena. Gaur egun egin da 5 glasiarretan, ibaik esan duen bezala bai Osun, Monte Perdidon, Aneton, La Paulen eta Maladetan, aurten Infiernoseko glasiarrean ere osatuko dugu, eta pixkata nahi duguna da ikusi nola badakigun zenbat lodiera idean galtzen, eta hori orain txitzen dugu, pixkat zenbat gelditzen zaien, eta zenbat falta zaien, ez? Azalera eta volumen aldaketa jakiteko, elementuetako bat izaten da laser eskanerra. Laser eskanerra hau Monte Perdidon eginda 2011 urtetik urtero bai udan zein neguan, eta horren arabera ikusten da nolabait laser izpi bakoitzak ze distantzia daukan ikusi nahi dugun objektu hortatik, ez? Nolabait puntu odei bat sortuko baliz bezala. Eta konparaketa hortan ikusiko dugu laser horrek zela aldatu dan. Azkenean da modelo digitalak sortzea eta modelo digital horien arteko alderaketak ikustea. Monte Perdidon adibidez, 2011 eta 2020 artean badakigu gutxi gora bera, 7 metroko mehetzea izan dula glasiarrak. Eta hau izango litzake pixkat, Pirinotako glasiarren bataz bestekoa nahiko ondo adierazten duen glasiar bat. Zeren badia beste glasiar batzuk gehiago aldatu dianak, gehiago mehetu dianak, eta beste txikiago batzuk, igual tokian tokiko faktore horiekin lotura gehiago dutulako, kutsio galdu dutenak, ez? Kasu hontan, dena mehetzea denez, ikusten dezuen bezala, masa balantzea guztiz negatiboa izango litzake, hemen ia apenas dago pilaketarik, eta dena da urtzen emua, eta oreka lerroan olabait, glasiar orekan egoteko altuerako lerro hori, egongo litzake ja gailurretik gertu, ez? Eta gailurrean ezin da glasiarrik egon. Hori da pixkat Pirineotan ikusten nahi geana, ez? Azken urtean edo azken 2 urteetan, droneak izan dira pixkat klik hori edo aldaketa hori sortu diguten elementu nahiko esanguratsuak, ez? Behingoagatik, kapaz izan gera mendikate osoko glasiarrak edo ia gehienak ikartzeko dron bidez, modu nahiko azkar eta arin batian, askotan toki, ikusten dezue, nahiko malkartxoetara ere igo behar izan gera olako ariketak egiteko, eta, erabili ditugu, pixkat dron komertzial nahiko merkeak, eta baita ere garestiagoak dian, eta oso zehatza dian dron handiagoak, ez? Kasu honetan, IP-ko lagunekin. Honen inguruan, divulgazio lanetan ibili gera desente, publikazio zientifikoa ere ateratzear da, El Paisen egintzan artikulu bat, esaterako berriki argitaratu da Pireneika aldizkarian gaztererazko bertsio bat, eta irailean segurazki Elujar aldizkaria jasotzen badezue, bertan ere irakurri ahal izango dezue lan honen inguruko pixkat komunikazio ulerta errezago bat, ez? Nola osatzen ditugu olako modeloak? Azkenean da argazki irudi fotografiak, bata bestean gainen sartzen dianak, eta argazki horiek gero altxatu daitezke, eta erliere modeloak sortu. Esaterako, Aneto Maladetako modelo hau. Azkenean da, gaur egun dauzkagun modelo digitalak bezala, baina, karo, internet bidez erabili ditzazkeguna, dauzkate metro erdi, metro bateko erresoluzioak. Dron bidez, jaitsi dezakegu erresoluzio hau, 0,20, hau da, 20 zentimetro, 15 zentimetroko modeloetara. Hau da, haigera zehaztasun oso handiakin lanian, ez? Kasu honetan, Maladetako glasiarren kasuan, hartzen dugu 2011ko modelo bat, jada Espainiako Institutu Geografikoa daukana, eta guk sortutako modelo horrekin alderaketa egiten dugu. Hau da, mendigailurrak eta nolabait geologikoki egonkorra dian inguru horiek ez dira aldatzen, baina dinamikoa da ingurune hori, kasu honetan glasiarra da aldatzen dena, eta hori da irudiak erakusten duna, ez? Eta hortik, baterako dugu, pixkat gure
gure emaitzak ondorengoak izango dira, ez? Ba, Netoko glaziarrean adibidez, ikusi da, 15 hektarea galdu diala 9 urteetan, 2011-tik 2020ra, gaur egun 50 hektarea baino gutxiago dauzkala, eta gainera hor erdialdean dagoen puntu hortan, iaia banatzear dagoen eremu bat daukagula, ez? Netoko glaziarra segurazki, behin banatuta ez da izango Pirinioetako handiena, baizik 2 glaziarra ezberdin izango dira, ez dute loturarik izango. Eta lodiera galerak nahiko nabariak izan dira, gutxi gora bera 10 metro galdu ditu, hau da, Monteperdigo baino gehiago eta Batasozekotik gehiago. Eta puntu batzutan 20 metrora bainoko galerak ere izan ditu. Aldiz, beste glaziar batzuk, esan dugun bezala, tokian tokiko faktore horiek eragin gehiago dute, ez? Izan elur jauziek elur gehiago ematen dietelako, esaterako La Pauleko glaziarrean, pilaketa gehiago ikusten dugu beremuan, goi eremuan baino, eta hori normalean glaziarretan ez da horrela izaten, ez? Goi eremuan dauzkagu pilaketak eta be eremuan galerak. Eta kasu honetan, izotza daukagu agerian goi eremuan, hor goian ikusten da bezala, posetzeko malkar horietan, eta aldiz elurra bermatzen da be eremuan. Eta hortaz, tokian tokiko faktoreek ere eragin zuzena daukatela Pirinioetako glaziarretan. Eta pixkat... Hori gero, gehiena interesgarria da ikustea, adibidez, Aneto Maladeta Osu Monteperdidoko glaziarrak handienak, gainera gorago daudenak, orokorrean beraien erantzuna lauen artean nahiko antzerakoa da, eta gainera bai volumen aldaketetan eta baita ere azalera aldaketetan, eta badira ere, adibidez, Alpetakoekin konparatuz antzerakoak dira, ez? Horrek esan nahi du, edo ikusten dugu, lau glaziar horiek adibidez daudela klimarekin lotura handia daukate, eta inkluso aldaketa urteko aldaketekin, ez? Orduan, tendentzia klimatikoarekin batera doaz. Aldiz, glaziar txikiago hauek, inkluso beragoko kota batean daude, baina fijatzen balin bazarete, badaukate izugarrizko influentzia hori, ez? Abalantxak, haizea, arroka, estaldurak, eta orduan, adibidez, epe motzean, 5 urteetan, edo inkluso 10 urteetan, adibidez, ikusten da, Pauleko glaziar naiz eta figatuz zelako egoeran dagoen, baina berez, adibidez, bera azalera, volumena ia ez da aldatu, berez. Naiz eta orduan, horrek esan nahi du, glaziar txikiago hauek, berez, ez direla, edo klimaren zentinela hain onak, ez? Orduan, hautatzeko edo jakiteko, hautatzeko orduan, badakigu, glaziarra handiago hauek berez klimatikoki kontrolatuta daudelak, eta hauek topo klimatikoki kontrolatuagoak daudela, ez? Hala ere, nik uste dut pixkat ondorio bezala eta hemendik etxera eraman dezazuen, klima aldaketek ala jarraitzen baute eta ala dirudi klimatikoki kontrolatuta egon edo topoklimatikoki kontrolatuta egon, segurazki topoklimatikoki kontrolatuta dauden horiek zehose gehiago iraun dezakete horrela, ze azkenan klimarekiko lotura dutenak ere pasako dira momenturen baten topoklimagatik kontrolatuta egotera, baina azkenan desagertze bidean dauden glaziarretaz egiala, Pirinioetako glaziarren kasuan. Eta igual irudi konparaketa honek nahiko argi erakutsi dezake, hurrengo 2 hamarkada, 3 hamarkadetan, Pirinioetako paisaiak ere ze eraldaketa izan dezakeen, ez? Hori da, ikasle batek egin dago modelizazio bat da, baina pentsatu, kasu honetan, gure paisaien izango dituzten impactuak ikertzeko, ez? Baina pentsatu, gure mendizaletasun esperientziak eta inkluso turismoan egon daitezken esperientziak, hor ere aldaketak egongo direlako, ze udaren erdian ez dugu izango, segurazki, glaziar, paisai horren presentzia, ez? Orduan, animatu mentira jotera, benetan badelako, tendentzia klimatikoak horrela jarraitzen balin badute, jakina, ze hau ez da kristal bola bat, baina, hau horrela jarratzen baldin badu, gu ere animatzen zaituztegu glaziarrak kulertzera, gozatzera, eta hurbilen eta urrunago dauden elementu geografiko hauek ezagutzera. Besterik ez. Besterik ez. Desente ditzegin dugula. Justo berroget, ia ordu da. Beraz, ez dakit galderaren bat daukazuen, ez dakiten borrarik dagoen. Edo terminoren bat ez baldin bada argi geratu, asko bota dugu, osea, normala da zerbait ez baldin baduzu ulertu, edo gero informazio gehiago baldin baduzu idatzi
nahi duzuenean, bai, bota. Bai, eakutsi dezuen azkeneko fotografin nahiko garbi zeon, baina zenbaki bat emateko, adibidez, binemaleko, edo suko glaziarra, edo anetokoa, edo perdiokok, zenbateko bizi itxaropena daukiela esango zendueke. Hombre, zenbaki bat bai, kontutan izan, hori, adibidez, bakarrik sakonera geratzen zaie glaziarra hoiei gutxi gora bera 30, 40 edo 40 metro. Eta urtero galtzen dira ia metro bat. Edo metro zerri eta metro baten arteko sakonera galtzen da urtero. Orduan, bakarrik gero ekuazioak egin daitezke eta neurtu oreka lerroa eta baina bakarrik buruan pentsatzeko egin kalkuloa. Urtero metro bat neurtzen baldin bada eta geratzen zai 30 metro, pues geratzen zaizkie glaziar handienei segurazki 30 urte. Hori handienei, baina txikiagoak direna, naiz eta topo klimatikoki kontrolatuta izan eta baina asko segurazki eleroak edo, nola da? Mugimendu gari izoztegiak bihurtuko dira. Badaude ja izostegiak, badaude glaziar batzuk ja adibidez koronaz, hori ez da glaziar bat. Lehen zen glaziar bat, ja ez da glaziar bat, eta igual garatzen da izot pizka bat. Eta transizio faseak horrela da, ez? Igual jartza data zehatz bat ere ez da errezaz. Azkenean glaziar izatetik, mugimendu izatetik, nolabait izotz mugimendu gabeko eta oso sakonera edo lodiera gutxi daukan izotz batetarako fase hori zaila da, baina, gu badakigu gutxienez tendentzia klimatikoa horrela jarraituta eta orain artekoa jakinda, bi hamarkadetan segurazki mendikatea glaziarre gabe gelditu daitekela. Horrela datu bat ematearen. Baina, ikusiko da, Hau azkenean jarraitzen dugu neurketak egiten, gero eta zehaztasun gehiago daukagu glaziar konkretu batzuekin, eta horti joa kontua. Vale, keixo. Ni justo kontrako norantzan galdetu behar nizuen. Hitz egiten ari da, Groenlandiarra urtutzen ari dela, eta Atlantikoko korrontean hotza isuritzen ari dela, eta geza. Horrek esaten ari da, korronte hausteko aukera dagoela, nez eta probabilidadea handia ez duen, edo, horre estimazio diferente dauden. Ze puntutaraino zuek baloratzen dezue guzti horrek eragin dezakela Europako kliman eta izoztearo txiki bat ekarri dezaken hori gure kontinentera. Azkenean, bai ikusten duguna da, adibidez, esan dezun horrek, adibidez, Ipar Amerika gainean egon zan izotz kasko handiarek, izotz kontinental handiarek, urtzen hasi zanean eragin zuzen esan zula, esaterako Drias txikia, o Drias gaztea, Younger Dryas izena hartzen duen periodo hotzo hortan, ez? Eta, karo, imaginatu behar dugu, izugarrizko izotz kontinental baten efektu izan zala itxas korronte horietan. Gaur egun, Groenlandiak oraindik, nik uste daukan aportea ere ez dela bapateko urtze bat, baizik, gauza konstante bat dela. Egia da, korronte termoalino edo hori hortan bapateko ur geza sartzeak gazitasuna jetxiko lukela eta norabait korronte ozeanikoetan eragin zuzena izan dezakela. Gu ez gera abilak ikerketa horietan, hau da, ez gabiltza mundu mailako klima aldaketa glaziar ikerketa horietan sartzen, baina nik esango nuke gaur egun arte, eta adibidez azken 20 urteetan nahi txurren agertuan ikerketa honek erakusten du, tasa horietan gertatzen nahi danaz hitz egiten dugula. Da, mendiko glaziarrek zenbat urtzen dian eta zer eragin daukaten klima berotzen nahi dalako. Horrek aukiko duen alako klik bat eta nolabait tendentzia, goraka dijoazen tendentzia hauetan moteltze bat, edo eta bapateko aldaketa bat sortzea, ni momentuz ikusten nahi naizenakin ez nago horren alde. Bai, berdin. Galdera oso ona da, iraganean ikusi egin da, baina inatek esan duen moduan, Zarenzoko salaku hau apurtu egin zenean, eventu hori
oraindik ez da ikusten Groenlandiak heldu daitekeela hainbesteko ur geza botatzera bapatean. Osea, botatzen ari duena asko da, baina bapatean zinta termalin hori gelditzeko ez da ikusten, baina bueno. Eta gero gertatzen da ere, hori Artikoko amplifikazio termiko hori, Artikoko izotza urtzen den heinean, hor ere temperaturak handitzen ari dira, eta ur gazia berez ere hor badago, izotz Artikoa urtzen den heinean. Orduan, bueno, oraingoz ez da ikusten, baina esan daiteke. Osea, hori lupa badago ipinita horretan ere, osea, que izan daiteke, bai. Bai, bota. Nire kezka, bueno, honekin noski kezkatuta nago, baino buelta eman planteamenduari. Glaziare hauek klimaren eragina jasaten dute, baino inguruko mikroklimare aldatzen dute. Bai. Eta orduan, glaziare izotz masa hundien kasuan nahiko ezaguna da, ez dakit glaziare txiki hauen kasuan hori aztertu duzuten, eta horrek ze ondorio biologiko esate baterako izan ditzaken inguruko landaredian eta bar. Ikuspuntu oso na Arturo esaten dezuna, ze azkenean bai da alako frigorifiko txikitxo bat sartzea bertan, ez? Pirinoteko glaziarren kasuan egin dira ikerketa batzuk izaterako zuk gehiago ezagutzen duzun gaietan, ez? Nola glaziarretatik datozen urek eta horiek ekartzen dituzten osagaiek ze nutrienteek ze eragin daukaten beko arroietan. Baina gaur egun adibidez badaukagu begi bat jarrita landaretza suzesio hortan, ez? Landaretza nola eraldatzen, eta batez ere gaur egun sortzen nahi dian iboi berriek, zeren glaziarrak atzegin ala, utze dituzte kubeta batzuk, edo eta morrenek itxitako halako bainera txiki batzuk, eta bertan ura pilatu daiteke, ez? Esaterako Giterolako aranean, Aneton bertan gaur egun, Monte Perdido ondoan Arrabaloko iboian darrela, eta horrez dago ikerketarik. Eta hori bai da kontu bat, igual ikertzen hasi beharko ginakena. Ze gu glaziologo bezala beti gaude glaziarren gainean edo glaziarren ingurunean. Baina igual saiatu behar gerana ere da beste proxy batzuk erabiltzen, nolabait gu glaziarren gainean ikuste ditugun neurketa horiek ere, ikusteko horren eraginez hau ere da gertatzen. Eta igual ulermen transdisziplinar hori bai falta zaigu esaterako Pirineotan. Igual beste ingurune batzutan egin da gehiago. Alpetan adibidez, baina hemen Pirineotan igual ez duguen beste jorratu. Eta egia da, momentua orain dala, ze mendik hamarkada gutxitara ez da aukera hori egongo. Hortaz, puntu ona. Gero, horrekin lotuta, klimarekin baina paisaiarekin lotuta, hitz egin dugu glaziarri gabe, adibidez Pirineotara begira, ez? Glaziarri gabeko paisai bat izango dugula, baina da paisai aldaketa bat, adibidez orain sortzen ari direna asko dira laku berriak, ez? Edo iboi berriak, ez? Orain pedrafitak atera du. Eta hor, badago, ekosistema berriak sortzen ari dira, laku berriak, glaziar kubeta horietan adibidez osuko plato horretan gure neurtu dugu, beko arrokaren forma kubeta bat daukala, eta segurazki hor ere agian beste iboi bat sortuko da, ez? Orduan horretan ere paisai eta ekosistema transizio bat ematen ari da, eta horrekin batera fauna, flora, guztia pisu altitudinalak eta aldatzen ari dira Pirineotan, bai. Badago doktore gai bat badabil hortan, landaretzaren kontuan, nola lurzorua sortzen dan, eta lurzoru sortze hortan ze vegetazio edo ze landaretza idan sortzen, horren inguruan sartu da lanean, oin dela urte gutxi. Hortaz, igual, mendi gutxira jakingo dezu, zuzegi jo. Hemen txutziko dugu, hemengo saio hau, eta atzo bezala, kafe hartzatzen gora, hor kanpoan, ezkerretara. Eskerrik asko. Eskerrik asko.
zure tema da. Ez? Hengo ordu laurren da. Ondo? Bai. Negazu... Nizu abixatzea azken minutu, azken 5 minutua... Mostu ingo duzu, eta mostu. Ez, hombre. Inhumanok ez dizuz etxio moztuko. Estelara esatea gatze dizkizu nire guzutola 2 minutu edo. Ja, pixka zukuteko, bueno, igual borobildu ingo dut edo. Bale, ondo. Nire esan Ni dizut. uste dut ematen... 2 minutu, hola ingo dizut, 2 minutu, Eider. Eta, bueno, ikusten badeten boan sartzen naizela ez diote zer esango. Bueno, azken txampa, orain bai, hasiko dugu, eta ja, eingo dugu benetan lurrera jetxi, ez? Bueno, atzoko egunean eta gaur goizean ere, jakin, orokorrean jakin bagenekien ideia hori, gero eta okerrago gaudela, gero eta krisi handiagoan gaudela, eta atzo esate zen, ez? Nolabait realista izan, baina aldi berean zerbait egin daiteke, ez? Hori ezinbestean pentsatu beharra dago, bestela ez ginak hemen egongo eta ez dakit zer egingo genuken, ez? Eta noski zerbait egin litekela. Eta horregatik ekarri ditugu orain, 4 ekimen, tokiko eskalakoak guztiak, Euskal Herrikoak eta eremu diferentetakoak nolabait, krisi ekologiko eta klimatikoari aurre egiteko erantzun bat ematen ari direnak, bai? Gauza praktikoak. 4 eremu dira. Bat izango litzateke deskarbonizazioari lotutako ze ekimen, edo ekimen bat horri lotuta, alegia energia konsumari dagokion horretan zer egin daiteke, eredu bat. Bigarrena da kutsadurari lotutakoa eta nolabait hondakinen tratamentuan, eta bueno, usurbiliko eredu berritua, eta gainaz nolabait premiziaz orain hemengo ereduaren garapenaren berri emango dutelerak, sortzeko, konsumitzeko eta zabaltzeko beste modu bat ere badela, eta Nafarroko jauregia etxaldekoak etorriko zaizkigu, eta bukatzeko basogintza, azken aldian, bentsate paperetan eta entzuten ari garen hori Euskal Herrian, basogintzan, basoen kudeaketa, eta hor, bueno, basogintza industrialaren aurrean ze alternatiba. Praktiko eta erreal dagoeneko martxan dauden, hainbat Euskal Herrian, horietako bate etorriko zaigu ona. Bueno, beraz hasteko, gurekin daukagu Eider Murgoitio, Goienerreko kidea, eta nik, bueno, 2 hitzetan bakarrik Goiener zer dan, kooperatiba bada, eta nolabait deskarbonizazioaren, edo karbono isurketen arazoaren aurrean planteatzen den kooperatiba, energia kooperatiba bat, helburu horrekin, eta, bueno, esplikatuko digu pixka bat, zeintzu dian helburuak, eta zer lan egiten duten, ez da? Eta nola, bueno, honelako planteamentuak eragina duen, irudikatzen ari garen eta praktikan jartzen ari garen etorkizuna hemen balitz, ez da? Atzo biziko kideek esate zuten hori, ez? Etorkizuna hemen dago eta heldu bartzaio eta asmatu behar dugu, ez da? Beraz, Eider, neuzunean. Vale. Hola. Vale. Bueno, eguerdion danoi eta, bueno, Loreak aipatu den moduan, ni, bueno, Goienerreko langilean eta pixkat nator zuea saltzera, gaur egun Goiener taldea edo
pixkate gure egunerokotasuneko lanakin, zer ekartzen dugun Euskal Herrira, hein handi baten. Orduan, hemen azaltzen da moduan, Goiener energia kooperatiba bat da, eta Euskal Herrian gure energia propioa sortu eta kontsumitzeko alternatiba bat izango litzake. Orduan, azteko, aipatzia, Goiener dela kontsumo kooperatiba bat irabazi asmori gabekua, 2013 urtean sortu zana, Euskal Herriko txoko desberdinetako 30 pertsona bolondrezen eskutik. Orduan, esaten dugu, Goiener kooperatiba bat izateaz gain mugimendu sozial bat dala, eta etorri izan, gaur egun daukogun modelo energetikoa aldatzeko. Oin dela 6 urte begirada horrekin sortu zen, eta gaur egun jarraitzen dugu begirada berdinakin lanian. Zergatik gure dugu gaur egun daukogun modelo energetikoa aldatu, ez? Pixkate, jornada honetan landu dozuen gai eta guzti honetaz gain, gu energiaren begiradatik, badakigulako sektore hau enpresa multinazional handien eskuetan dauela. Honek, biztanleon eskubideetara begira, transparentzia eza dauken sektore bat dala, eta honek gure eskubideak mugatzen dituela. Hein handi baten, daukogun energia kontsumo handi bat energia fosietatik dator, honek suposatzen dutzen kalteakin munduari, eta badaukogulako Euskal Herrian gaitasuna gure energia propioa sortu eta kontsumitzeko. Eta hori guzti horregatik Goiener jarri izan martxan. Gaur egun Goienerrek bazkidentzat 100% berriztagarria dan energia merkaturatzen dau, eta energia hori sortzen hasi gitzen 2018 urtean bebai. Honetaz gain, energiaren bueltan, energia sektore edo, azken energiak hartzen dauen hanka desberdinen bueltan, proiektu sozial edo eraldaketa sozialerako proiektu desberdinak kudeatzen ditugu. Ez da bakarrik sorkuntza eta merkaturatza. Gaur egun Goienerrek, gero aurreratxo azalduko dutzueten, bestelako proiektuago garatzen ditu. Orduan, helburuekin jarraitzeko esan aldugu, gure duguna da, pixkat Euskal Herrian, badalako gure lan iten dugun territorixua, oinarrizko ondarea, energia oinarrizko ondarea berreskuratzea. Eta horrekin esan gure dugu, Euskal Herrian gaur egun gutxi gora bera gure energiaren 85% kanpotik eratorria da, hein handi batean eratorri fosietatik datorren energia kontsumitzen dugu, eta esan gure dau, gaur egun Euskal Herriak 5%, 7% autokontsumo edo territorio mailan hori bakarrik sortzen dugula. Dauko askoz gaitasun handixaua, gure energia sortzeko, eta hori bai izan da igual lehen esaten zana, baina hemen, ziztaban beste guzki da. Joaten bagara Europako beste herrialde batzuetara, Alemanian gaur egun autokontsumiruten dan portzentajia, da, increíble. Inglaterran, bebai, eta askoz energia gutxio dauki, orduan, ulertzia gube badaukogula gure potentziala, eta, pixkat hori dala gure erantzukizuna, eta horretan jarri behar garela. Bestaldetik, gure energiaren buru jabetza eta subiranotasunaren lanketa bat burutu gure dugulako, gure dugulako izan gure energia kontsumoaren jabe, eta gure dugulako hartu gure energiaren buru jabetza horretan, eta horrekin, pixkat gure kontsumoaren kontrola euki gure eskuetan, eta horrekin, pixkat inguru girora egiten dugun ekarpena, askoz positiboa izatia. Aipatu duten moduan, Goiener bere izaeran kooperatiba danez, bazkideek hartzen daue pixkat kooperatibako erabakiak, hau da, kooperatiba guztietan moduan, bazkide bakoitzak boto bat dauke. Horrekin egiten duguna da, kontrolaren banaketa eta jabetza, kooperatibaren jabetza, bazkideena izatia. Bebai, gure helburu handietako bat da, gure bazkideak kontsumo arduratzu bat itera animatzia eta bultzatzia, eta horretarako, rekurso handixa jartzen dugu, guk
bazkidekiko daukogun komunikazio horretan pixkat transparentziaz komunikatzeko. Formakuntza desberdinak burutzen ditugu kontsumora begiratuta, eta gero, bueno, azkenian sektore energetikoan ematen diezenez hanbeste aldak eta bai tarifikazio bai potentzia, ez? Pixkate badakitzue telekomunikazioek eta zelako bombardeuak sartzen dituzten, askotan mensaje horreik ez diezenean argixak edo ez diezenean ondoa saltzen, orduan, bueno, pixkat goien erretibo bai saiatzen gara, mezu horrek simplifikatzen eta jendiari gerturatzen, eta pixkat, azkenean energiaren kontsumoaren kontzientzia bebai, gertuko haua izaten, eta guztion ulerkortasuna pixkat lantzen. Da, bueno, jazten bagara pixkat sartzen tripetan, zer da goien errez? Bere momentuan, bueno, suposatzen dut hemen zauzen jende asko ezagutzen dozuela, eta askotan irudikatzen da goien erdala borixen, ez? Energia sortu eta merkaturatu. Baina, bueno, pixkat kontestua sortzeko, Espainia mailan sektore elektrikoan funtzionatzen dugun enpresa guztiok edo pixkat nola dauen regulauta, ez daue izten legalki enpresa berdinakin aktibitate desberdinak burutzen. Hau da, merkaturatzaile batek, energia merkaturatzen dauen enpresa batek, ezin dau enpresako bazif edo izaera berdinakin energia hori sortu. Orduan goien erren hori, pixkat legalera moldatzeko bebai, enpresa desberdinak sortu behar izan ditugu, eta gaur egun horregatik da talde bat. Talde bat dauen osatuta 3 erakundez. Eta hori zen, aipatzen joan zen moduan, alde batetik hemen ikusten den ezkerreko aldian izango litzake merkaturatzailea dela gure etxeetara energia ekarri eta fakturatzen duzkun kooperatiba, gaur egun dauena osatuta 18.000 kontratuz, 18.000 argindar kontratu kudeatzen ditugu eta ia 15.000 bazkide gara Euskal Herrian. Gero izango litzake erdiko zutabea dela sorkuntza proiektuak, kooperatiba hau 2018 urtean sortu gauen, eta honen helburua argi eta garbi izan, hori zen, energia berriztagarria sortzea. Gero sartuko naz pixkat gehiago azaltzen, ze modelutan, eskaintzen dugun energia berriztagarriaren sorkuntza Euskal Herrian. Eta gero izango litzake elkartea. Dala, lehen aipatu moduan, Goiener sortzen da mugimendu sozial moduan, 6 urte honetan pertsona bolondrez pilo bat egon diez, pixkat mugimendu hau sortu eta mugimendu honi forma ematen, eta hori, gaur egun gutxi gora bera 200 bolondrez inguruz osatutako bolondrez are badaukogu Euskal Herri guztian zehar, laguntzen da biena kooperatibaren izaera hau zabaldu, hitzaldien bitartez, eta bestelako proiektuetan be lan iten dauen. Eta elkartearen bitartez, gure aktibitate zentralaz gain, diesela sortu eta merkaturatu, bestelako proiektuak burutzen ditugu. Gero aipatuko tela, bebai, pixkat gainetik. Eta hori zen, urrengo bidea positiban sartuko naz, hori zen, azaltzen edo zentratzen gure egunerokotasuneko lanak, ze ekarpen egiten dutzen iraunkortasunari. Eta orduan, hemen aipatu, bideoten diapositiba pixkat desordenatu honetan, azaltzen diez sorkuntzako proiektuak. Osa, Goienerren nolan sortzen dugun gure energia. Orduan, 3 zati desberdinetan antolatuta dago, eta joango naz, zati bakoitza pixkat olan, modu orokor baten azaltzen. Hemen, eskuman agertzen diezen, holan, 4 zati horreik, diez Goienerreko proiektu kolektiboak. Hau da, energia berriztagarria sortzen dugun momentuan, badakigu badauzela makroplanta edo esaten diezenak, teknologia desberdinez inaldiezenak, ez? Eolikoa jartzen dituztena gure mendixetan, edo soruak erabiltzen dituztena plaka handixak jarteko, autokontsumoa egon alda bai, eta bestelako ereduak, ez? Horren pixkat, Goienerrentik egiten dugun irakurketa da, energia berriztagarria sortzera goietzen nian bebai, gure lurraldera ekarrita egiten dugu irakurketa, baina erabiltzia gaur egun, hemen modu etiko baten sortzeko daukogun espazioak, ez? Gure kasuan adibidez, plakak lurrian jarri baino, guk ulertzen dugu, inguru giroari ekarpena handixo egingo dotzagula, erabiltzen badugu gure teilatuak, edo superfizia handietako teilatuak, sortez Euskal Herrian, enpresa pilo bat dauzenez, badukogula, erabili alditxugula horrek energia sortzeko. Orduan, 2018an sorkuntza proiektuekin hasi egitzen nien, eta pixkat proiektu
haundixak irudikatzen gitzuenean, Goienerrek proposatzen zauen eredua zan proiektu kolektiboak sortzia. Horrek esan gure dau, Goienerrek erosten dauela energia sortzeko zerbait, adibidez mini hidraulika bat daukogula Hernanin, Fagoiaga, eta nola gure ganatzen dugu, ez? Instalazio hori, orduan. Iten duguna da, zabaldu, Goienerreko bazkideek ekarpen ekonomikoak iteko. Orduan, horrek 500.000 euroko balioa badauke, guztion artean, bakoitzak 102ko, gehienezko 102ko ekarpena inda, iten duguna da, proiektu horrek modu kolektiboan erosi. Horrekin lortzen duguna da, alde batetik espekulatzeko aukerarik ez ematea, jabetza partekatuak eukitzia, eta horrekin modu kooperatibo baten bebai, horren bueltan sortzen den energiaren erabakiak guztion artean hartzia. Eta gaur egun, 2018an hasita modu kolektibo horretan, hainbat proiektu gure ganatu ditugu, horra saltzen diz, oinatiko urjauzien 110% portzentaje bat Goienerren esku daude bai. Gero, INR-ekin iparraldeen dauzen, beste kooperatiba batekin, urak plakak jartzen dituzte eta eurekin hor kolaborazio bat daukogu. Eta gero, igez hasi gitzen, Euskal Herriko provintzia desberdinetako ikastoleen teiatuetan plaka fotovoltaikoak jartzen. Plaka fotovoltaiko horrek iten dabeena da, ikastolak iten dabeena da, eurak autokontsumitu, eta dimentzio nauta dausenez, behar dauena baino energia, plaka gehiago jartzen dugunez, bertan ematen dan soberakin guztia Goienerrek kudeatzen dau. Hau da, Goienerreko bazkidok kontsumitzen dugu. Eta pixkat modelu horreikin, gure dugu, pixkat gure energia propioa, Euskal Herri guztian, modu distribuitu batean, sortzen joatea. Gero bestaldetik egongo litzake autokontsumua. Gaur egun, Espainia mailan autokontsumua itea posible da, edozein pertsonen eskubidea da, eta Goienerretik bai zerbitzu eskaintzen dugu. Gure ofizina teknikoaren bitartez, bazkidek euren bideragarritasun ikerketak inaldituzte, ikusteko, euren teiatuetan teknologia desberdinen bidez, autokontsumitzeko aukera daukien, eta pixkat horren biabilidadia kalkulatzen dugu. Beti be, Goienerretik sartzen dugun begirada be, hor kolektiboa bada, ze azkenean autokontsumuak individualian egiten dugun momentuan, energia sortzen den tarte horretan ez badugu kontsumitzen hori sarera doia, orduan, kolektibizatzen ditugunean autokontsumo proiektuak, hau da, adibidez, bizilagunen edifizio baten, sortzen den energia hori kontsumitzeko askoz gaitasun ondixea badaukogu, jende gehiago garelako, batek ez badalako kontsumitzen, bestia gongo dalako kontsumitzen, eta horrekin, iten dugun ekarpena, baitiku hau dalako, ez? Sortzen dugun energia ez badugu kontsumitzen, azkenean ez gabitzelako helburua lortzen. Eta gero bestalde egongo litzake komunitate energetikoak. Kontzeptu hau da, azkenengo urte honetan Europatik datorren eredu bat, transizio energetikoa emateko, eta, guk atuta doian eredua dela, eta azkenean ipintzen dauena da, partikularren edo herrien eskuetan, gure energia, eta energia esan dugunean ja ez da bakarrik energia kontsumo, ez da energia sektore moduan sartzen dugula mugikortasuna eta bestelako ekintza pilo bat, horren kudeaketa emateko eta gure beharrak asetzeko eredu komunitario bat izango litzake. Gaur egun Goienerrek martxan jarri dugu oin zerbitzua, baina gure helburua da hemendik eta aurrera begira, bidelagun izatia herrietan implikatu gure dauen edo interesa dauken kolektibuekin, komunitateak sortu eta bertako behar lokalei erantzunak emateko pixkat kolektiboak sortzeko. Hori sorkuntzari dagokizun, ez da bukatzen joateko, ekonomia sozial eta eraldatzaileari lotutako ekintza pilo bat bai burutzen ditugu, eta alde batetik esateko, Euskal Herrixen gaur egun funtzionatzen eta martxan dauzen sare sozialen parte garela, gu reasen parte gara, olatukopen parte gara, da Euskal Herriko herri desberdinetan mugimendu sozialen lankidetza pilo bat burutzen ditugu, kontsumo arduratzua bultzatzen dugu, finantza etikoekin iten dugu lan,
Eta, bueno, hori, autokontsumo edo komunitate energetikoak finantziatzeko diru laguntzak eta, hori, banka etikoen bitartez kudeatzen ditugu. Gure web orrialde eta, plataforma, web orrialdearen bidez sortu dugu plataforma bat, gaur egun Goienerreko bazkideak diesen eragileen arteko lankidetza sustatzeko. Gero, genero ikuspuntua eta pertsonak zentruan gure ditugu, bai gure barrurako, egunerokotasuneko lanera begira eta egiten dugun guztian. Aipatu moduan, hitzaldi desberdinak burutzen ditugu Euskal Herri osoan zehar, pixkat gizartea kontzientziatzen joateko, larrialdi klimatikotik energiaren kontsumora begira dauen abaniko handi horretan. Mugikortasun jasangarriaren inguruan Goienerren Bolondresen lantalde badau, pixkat horbe hausnarket Euskal Herriko udaletxe desberdinei planteamentuak eitzen dotzagunak. Gero, pobrezia energetikoaren aurkabe lan iten dugu, gaur egun proiektu europear baten parte gara, baina Goiener soziala proiektuaren bitxartez, udaletxe desberdinetan planteamentu eta proiektu pilo bat burutzen gabitz. Hezkuntza mailan eta bebai, aurten ikasgela pilo batetan, edade desberdinen pilo batetan, egon gara formakuntzak ematen larrialdi klimatikoa eta energia berriztagarrien bueltan, eta oipatu duten moduan, autokontsumorako proiektuak garatzen gabitze eurekin, pixkat horrekin bebai modu integral baten kontzentzia garatzen joateko eta praktika bidez gure etorkizunak, gaztetxuek ikusten joateko hau posible dela eta beste eredu bat posible. Ez da denbora askorik gehiago, orduan morixen, hau da ekarri dutena. Eskerrik asko, Ider. Ingo dugu lau izlariak edo lau ekimena pasa daitezen da gero galderak. Orain Usurbilgo 00 proiektu garapen berria, ez da, atezatekoarena. Hemen ditugu Lurretxe berria, zinegotzea dena, eta Ibon Goikoetxea, udaletxeko ingurumen teknikaria. Eta, denok dakigu atzo ere esan genuen, 12 urte aurten atezateko proiektua Usurbilen jarri ez sortu zela, eta gerora beste herri batzuetan, eta ez bakarrik Euskal Herrian, baita ere Europan eta eredutzat edo ikergaitzat hartu izan dena, eta orain, 12 urte eta gero atezateko hori eta seguraski Euskal Herriko hondakinen kudeaketan emaitza onenak ematen dituen eredu bat izatetik, orain garapen bat, oraintxe ez, pixka bate publikoan edo lehen aldiz aurkeztuko duzuena, ez da? Eta guk eskertzen duguna bereziki primizia hemen ematea, nahi duzunean. Bai, egunon, eta eskerrik asko, entzutea? Bai, ez? Loreak esan duen bezala, atezate sistema jarri gendula, badia ja 12 urte, 2009ko martxoak 16an nintzun, Usurbilko herriak apustu hau, eta hain zuzen erreix esatea, baina ja ez pasadia urte batzuk. Esan, sistema honekin, batetikan ikusi deuna izan da, herritarran parte hartziakin eta erakundiak, kasu honetan, ez, udalak, tarteko baliobideak jarri ezkeo, posible dela, ez, eta posible indeula orduan, atzo ibili ginen, hitzalditan hitzintzen izan ez mikrua, makrua, guk egile esan kasu honetan, udal eragilean ez, lokaletikan nahi eragiten, orduan, ikusi nahi dugu, eta sinistu nahi dugu, txikitasun hortatikan, ez, tokiko txikitasun hortatikan, haunditzen jutegean, eta zabaltzen. Hemen jarri dugu pixkat, ingo dugu, sarrera orokorba gainetikan, da gero ja Ibonek zehaztuko ditu beste bi gai. Hemen ekarritugu, atezateko bilketan 2020 urteko emaitzak. Azpimarratu, 2008 urtean atezatekoa jarri aurretikan, Usurbilen gaikako biltzezan portzentaia zala 130%.
Eta, 2020 urtean ikustean bezala, gaude 86 batian gaikako bilketan. Gipuzkoakin alderatze baldin badu, Gipuzkoa da 48. Eta, nik uste sistema honek, eta batezek Katalunian ez, gu baino esperientzia hundigua duela, atezateko eta hondakinen ingu gai honekin, hor bai ikusiala beti ondua 5. kontenedoria atezateko ez, eta esperientziak erakutsi du, azkenian gaikako bilketan, portzentaje hau emantentzeko, eta biltzen hondakinan kalitatea de bai, atezateko guak bermatzen dula, eta kostantze bat nola baite atezatekoakin lortu ala, 5. kontenedorian, esperientziak erakutsi azkenian tendentzi bat daula ez, berakako tendentzi bat egon duala. Hemen, gero, 2008ko datu jarraituz, ikuste dugu, autokompostatzen ditugu 155 tona urteko, denea 583 famili dira. Hemen, 125 famili egiten du nola baite komposta komunitarioa, komposta komunitarioa egiten du, eta gainontzekuak autokomposta, famili bakoitzak norbere etxian kompostatzen duena. Esan, autokomposta hau ja, zirkuitutik anatatze duela nola baite, norbeak etxian egiten duen komposta izango litzakelako. Gero, bi hondakinak, 757 tona, Gipuzkoan daude, gero kilo biztanleko jarri deu, Usurbilen 120 kilo biztanleko, Gipuzkoan daude 33 kilo biztanleko. Barkatu bai, 75. Gero, ontziarinak 43 kilo biztanleko egiten ditugu, Gipuzkoan dago 33, paper da kartoia 61, Gipuzkoan 56, eta errefuxa, hemen ikustea 68 kilo biztanleko Usurbilen, hemen sailkatzeian adia 43 kilo dia industriagunean, 17 etxetan biltzen dena, eta 8 kilo biztanleko kale garbiketa izango litzakena. Eta, Gipuzkoakin konparatze baldin badu, ikuste dugu errefuxa Gipuzkoa mailan daula 177 kilo biztanleko urtean, eta, klabia ikuste dugu dela errefuxa ez, azkenean errefuxa jeistiak esan nahi du nola baite, gainuntzeko gaikako bilketa hori ondo iten nahi gehala. Argazki batzu jarritugu, nik uste ja atezatekoa denak ondo ezautzen deula, bi hondakina jasotzen ditugu 10 litroko kubotan, gero daude ontziarinak eta parpera eta kartoia, hauek berriki poltsa batzu banatu ditugu, 30 litroko poltsa batzuk, txukunago iteko, kubotan jasotzen deu. Hemen beran gero dakau, larrialdi gune baten argazkia, hau da, landaremun nolabaitea atezateko iritsi zindan lekutan, larrialdi gunea jartzen ditugu. Azpin jarri duen beste irudi bat izan da, eta hemen ingurun hurbil dakaun, zentro komertzial handi xamar bat, eta bertan, atezatekoa posible dela ikustea. Eta hemen argazki honetan jarri dugu hondakin gela bat, nolabaite, bakoitzak bertako jatetxe eta restaurantetako konteneriakin. Eta azkenikan, Usurbilen aipatu intzala ordenantza bat, eta naizta eraikuntzan kodigo teknikoan jasota egon hondakin gela bat biharrezkoa dela eraikin berritan, hemen etzan zehazten sotuan daun, azpisotuan daun, oleku bat, nola baite Usurbilen ordenantza bat intzanean, bai jarri gendula eraikitzeian eraikin berri horietan euki berduela hondakin gela bat, akzeso zuzenakin kaletikan, nola baite biltzaileei lan erreizteko, eta aldan neurrin, kuboak eta hondakin gela barru bortan sartuta egon daitezen. Eta, hau da azkenean iman bada, frigorifikoan jartzean imanoitako bat, eta hau da Usurbilen erroldatzean herritar guzti di, lehenengo gauza kasik iman hau emati eite deu, orduan jakin dezaten hondakin bakoitza nola eta berduen, egon bakoitzean zer tokatzean. Eta hemen garapen azkar bat ingo du gainetikan, da gero ja ibon sartukoa sortzez besteko ordainketan eta baserri konpostan. Lehen esan bezala, 2011an sortzez besteko ordainketa jarritzen industriagunetan. Hemen sakondu nahi du pixkat, hau da azkenia, hitzabeak esateu ez, sortzezunan baitan ordaintzi izango litzake. Gero, 2012an konpostaje komunitarioa abiatzen da, 2014an dator beste aldaketa nahiko esanguratxua, eta hau da etxeetan sortzez besteko ordainketa abiatzen dela,
hau da, zuk ordaintzezu, ateatzen dezun horren baitan. Eta honekin lortua nahi izan da, 2015an errefuxialeno astero jasotze izan Usurbilen, igandetan, honekin lortua 2 astetik behin pasatzen gara jasotzea. Nolabaite, errefuxia kubuak ateatzeko 140ko murrizketa bat ekarri sortzez besteko ordainketa honek, hemen esan Euskal Herrin Usurbil dela herri bakarra, hau aplikatzen duna, eta bueno, estatu mailan 15 herritan aplikatzea sortzez besteko ordainketa hau. Eta, bueno, oain ja 2021 urtean gaude, eta Ibonek azaldukon bezala, beste pauso bat ematen jarraitu nahi dugu, azkenean hau ez garapen bada, bilakaera bada, segi berdegu, bueno, hobetzen da, ez? Pixka bageio, eta epe motxian, udara amaitu eta belaxe, nahi dugu jarri martxan baserri komposta. Orduan, bueno, azalduko du pixkat zertan datzan, eta Ibone jarraituko. Bale, ni motxian denbora asko ikestakau, esplikatuko izu sortez besteko ordainketa zer den, eta baserri komposta ere, eman ditugun pausuak, eta ondo bidean, udara ostian, martxan jarriko dugun proiektu hau. Segurazki hemengo guztiak, mugikorran tarifa zein den badakizute, eta igual ondakinengatik pagatzen dezuen atxian, segurazki ez dakazuela oso argi. Normala izaten da, merkea egila izaten da, tindik defenditzen duten kontua da, baina bueno, ura, argila, zerbitzu guzti horiek konsumitzen dugunan baitan ordaintzen dugu. Ez genuke irudikatuko, argila ordaintzea 1 euro, egun guztia piztuta izan edo itzalita izan. Berdin ordaintzea. Ondakinakin hori pasatzen da. 6 pertsona bizi, bat bizi, ondo selkatu, gaizki selkatu, erosketak egiteko ordua modu arduratsu batean erosi edo ez erosi, ondakinak berdin ordaintzen ditugu denak. Vale? Eta hondakinen inguruko legediak eta plangintza guztiak aizaizkigute gogoratzen behin eta berriro prebentzio neurri bezala, tamalez gure gizartean patrika ikutzen digutenian reakzionatzen hasten gehalako askotan eta ez lehenago, nahiz eta hezkuntzan dirutza bat gastatzen jarraitu, eta lan behar den horretan, bueno, Usurbilen atezateko horrek sortu zigun egoera gatikan, eta ja genuen bilketa moduan gatikan, bueno, ikusi genuen, beste herritan hasi ziala sortzez besteko ordainketa aplikatzen, poligonoetan hasi ginen eta esperientzio oso ona izan zen, eta horrekin ausartu ginen, herrira asalto egitea. Herrira asalto egiteak eta sortzez besteko ordainketa aplikatziak zer esan nahi du. Batetikan erabiltzailea identifikatu egin behar dugula, identifikazio horretan, bueno, RFID eta txipak eta teknologiak eta badaude, eta nik esango nuke gaina hildo nagusi hortik handi joala, baina administrazioak kobratzeko orduan berme handiak behar ditu. Eta horretarako teknologia oso sendo bat behartzen ikusten gendun, eta RFID-akin eta txipekin eta gainera bagemiltzen, baina ez genitun emaitza hona lortzen, batzutan ez genulako identifikatzen, bestetan bai, eta horrela ezin diozulako herritar bat izerga bat kobratu, eta egin genuen zen QR sistema oinarrizkoarekin eta eskanerrarekin, lehendik ere, kalean genitun zintzilikailuetan aprobetxatu, kubo grisak eraman, eta teknologia simplea da, biltzaileak kubo gris bat jasotzen duenean, kubo hori identifikatu, herritar bat edo etxebizitza batetik lotuta dago, eta ordenantza fiskalak ere egokitu genditun. Usurbilarren ordenantza fiskaletan, ondakinetan, zati bat finkoa da, eta errefusak euro bat balio du gaur egun, errefusak kubo bakoitzak, eta gaizki salkatuta baldin badago 3 euro. Eta horrekin, emaitzak nahiko askarrak izaten dira, herritarrei informatzen diozu, haizu, kontuz, euro bat balio du, eta ez badezu bateatzen, euro hori aurreztuko duzu. Eta ekonomikoki naiz eta eragin ondo oso nabarmena ez izan, proportzioan, 107 bat da, uste dut, aldakorrean kobratzen duguna herritarrei, naiz eta poligonotan pixo handiago daukan zati aldakorrak, segituan emaitzak eman zitun, eta hemen daude, azkeneko urtetako gaikako bilketako gure emaitzak, lurrek esan duen bezala, 2008an 30an hasi ginen, 71, atezatekoaren hasieran, eta ordutikan, 86 hori daukagu, eta beko grafikan errefusaren evoluzioa ikusten da, berdea da guztizkoa, errefusa gorria litzateke poligonoetan jasotzen duguna, eta horia litzateke kale garbiketa eta urdina etxekoa. Hor ikusten da 14ean urdin horrek nola beruntza egiten duen, 15-16an
Eta horri zanten, sortzez besteko ordainketa hori aplikatu gendulako. Besterik gabe, idea hori geratu ez, badagola teknologia eta aukera bat, hondakinak ere modu justuago batean ordaintzen hasteko eta hori prebentzio neurri bezala eraginkorra dela. Hori batetik izango litzateke, atezatekotikan etorri bideo horretan egin duguna, eta bestea, baserri konposta, urtea daramatzagu proiektu honekin, eta urtea daramatzagu honek ere bere ibilbidea bat badulako ez. Atezateko bilketa hasi aurretik, autokonposta usurbilen errotzen eta lantzen da asko. Horretaz gain, 2012an autokonposta ere lantzen dugu. Herritar batzuk esan dute, oso ondo, autokonposta, baina nik ezin dute egin, nire etxean ez daukadalako lurtrati bat, eta nahiko nuke egin, udalako orduan espazio publikoak egokitzen ditu autokonposta egiteko. Hondakinen munduan ni beti esan dut, gaikako bilketa eta hondakinen kalitatea. Kopurua eta kalitatea, bi gauzak dira importanteak eta askotan kalitatea ahaztu egiten da. Atezateko batek bermatzen dizkizu bi gauzak eta gure bi hondakinak karakterizazio txarrenean 2ko inpropio maila eman du. Orduan, horren kalitate honeko hondakin batek tratamendua gero askoz ere errazagoa du eta horrek eman digu baserri konposteko proiektuan pentsatzera. Hau ez dugu asmatu, atezateko asmatu etzen bezala, Europan bat zeuden beste adibide batzuk, esango nuke garatuen Austrian dagoela eredu hau, baserri konpostarena, eta hiru agente elkartzen gara guzti honetan. Eta esango nuke atezatekoak gaikako bilketan lan egin nula, eta honekin tratamenduan ere salto txiki bat eman nahiko gendukela. Usurbilgo dolak bihondakina jaso egiten du, badugu landa garapen elkarte bat eskualde mailan lan egiten duenak eta bere funtzioa eta helburua dena da, landa eremu bizi bat eta sustatzea. Orduan landa garapen elkarte horrek administrazioaren aurrean hondakin ez arriskutsuen kudeatzaile baimena tramitatzen du eta hasierako inbertsioak egiten ditu. Inbertsio horiek beti ere modu oso xumean egiten ditugu eta administrazioak eskatzen dutena eta duguna litzateke lurzoru iragazkaitz bat izatea, lixibiatuen kontrol egoki bat egin ahal izateko, eta baserritarraren lana errazte aldera, volteadora bat edo jauzkari bat ere erostea. Inbertsio hori landa garapeneko elkarteak egiten du, eta hirugarren agentea litzateke baserritarra bera, bai? Proiektu honetan baserritar izaten jarraitzea nahi dugu, tramitazio guzti hori kentzen diogu gainetik, konposta berak egiten du bakarra da bere lurra utzi, konpostatzeko, eta horren trukean, tona bakoitzeko 70 euro tona ordaintzen diogu baserritarrari, hori da adostu duguna, hasten garenean, koste realak eta uste dugu hori baino gutxiago izango diala, baino hasi arte ez dakigu. Bai badakiguna da, gaur egun Usurbilgo udalak 158 euro tona ordaintzen dituela tratamendurako bihondakinerako, eta nik beti esan dut, tratamenduari dagokionez, Gipuzkoa dela esango nuke munduko lurralderi garestiena, tratamenduari dagokionez, 158 euro inon ez dut ikusi, tratamendu tarifa hori, baina hori da daukaguna, orduan erdi preziora jaisten du Usurbilgo udalak tratamendu kostea, eta planta txiki bat da, 50 tona urteko, txikitik hasi nahi dugu, ikusteko zer nola dijoan, eta ikusiko dugu horrek zer evoluzio izan lezaken. Eta importantea dena, baserretara baldintza bat jartzen dugu oso ondo, nik konpostagatikan lan hau ingo dut, diru-sarrera txiki bat izango dut, baina konpost hori nik erabiliko dut. Eta niretzako administrazio bezala eta udal bezala, zirkulua bai ekonomikoki eta bai ingurumen aldetik bertan izten da. Primeran, eta hori da, baserri konposta, erakutsi nahi dizuet bideotxo bat, volteadora hori erosi genuenean, proba bat egin behar izan dugu, makinak ondo funtzionatzen zuelako, eta bideo txiki dauzkat, ikusten direnak. Hau da, baserritarra bera, gu kanbioiarekin utzi, eta bera volteadora horrekin, estimatzen dugu, astean behin, volteo hori eginda, nahiko alizatekela. Baserritarrak berak dauka egituratzailea, kasu honetan oilotegi badauka ondoan, eta horko ximaurrarekin eta egituratzailea bertan izango genduke, eta hori da volteo prozesua, eta hor zen, lortu gendun konposta handik aste batzuetara, bai manta horrekin tapatzen dugulako, gure klimakin eta ezetasuna eta kontrolatzeko eta lixibiatuak eta gutxitzeko, baina hau zen lortu genuen emaitza, Usurbilgo bihondakinarekin, eta
eta, bueno, nahiko gustora gelditu ginen, proba bakarrik egin ahal izan dugu, hain dela ja 3 urte pasa dira, eta, bueno, berriki jaso landa garapen elkartea ja ondakin ez arriskutsuen baimena lortu du, kudeatzaile bezala, eta helburua pixka bat hori da, hau herrian bertan lortzea, eta esango nuke bi hondakinen kudeaketan, bueno, eskala horretan beste pausu bat dela, autokonposta txikitik, auzokonposta auzo mailan, baserri konposta herriko baserritarrekin kudeatzeko, eta ja, bueno, gehoia izango litzateke eskala industrialeko konpostatze plantak, ez? Eta hoxe da lortu genuen emaitza, eta plantan ikusiko baldin bagenu ze gure egitasmoa, bueno, hauxe da, hemen gure kamioia etorriko litzateke ona, hau da hormigonatu genuen eremua, gorriz dagoena, hemen utziko genduke gure bi hondakina, behian, balsa, bueno, lixibiatua jasoko lituzketen balsa batzu lirateke, lixibiatu horiek rezirkulatzeko asmoa genduke, lona horiekin tapatuta dukagunez, prozesua berak ezetasuna beharko luke eta aurrek usten dugu hori berzirkulatuko gendukela, lixibiatu horiek, egituratzailea hemen izkinean, eta, bueno, prozesu aurrera dijoan enean, volumena txikitzen denez, hemen pilatu, eta azkenea, tejabana honetan konposta lortuko litzateke, eta baserritarrak berak erabiliko luke. Hau zurbilen, baina bai egia dela, eredu hau Euskal Herrian adibidez, Arabako lautadan, netzako ez dauka zentzurik herri txiki horietan bi hondakina hartu eta Gasteizeko konpostaje planta batera eramatera. Badakit hasi diela Araban ere baserri konpostaren proba piloto batzuk egiten, eta ongi etorria izango da. Eta guk, nahiz eta planta bat oso gertu izan, nik uste ekonomia zirkularrean eta herri mailan hondakinen zirkulua izte horretan, lehenengo pausua izango da, eta lortzen dugun astea, eta, beste batean etorriko ginateke ja emaitzak erakustera. Haixe ba. Mi esker, Lurreta Ibon, interesgarria. Dudarik gabe. Eta orain, Aitor Azkarate, bastandik, datorkigu Jauregia etxaldeko semea, ez? Eta 3. adar bati helduko dioku, ez? Kasu honetan nekazaritza industrialari alternatiba bat, bai sortzea, bai merkaturatzea, eta burujabetza elikadurari lotua, eta baita ere kalitatezko elikadurari lotutako egitasmo bat. Bueno, egunon, eta lehenik eta behin esker mile konbidetzeagatik. Eta, ni saiatiko naiz, ni edo gu, azken finean ez nago ni bakarri, haude etxean jende gehiago, persona gehiago, bertan lanean ari garenak, eta, ni etorri naiz, baina denen izenean, ez? Orduen, gu nik bai azaldeko du, ja, eskala txiki-txikian, baserri batean, ez atzo ni solastu zen makro edo hortan, orain berian udalari dagokionez, eta gu ja baserri edo etxealde bati dagokionez. Orduen, hor ikusten duzen bezala, ekologikoan gaude, gu lehenik eta behin, esnetako gehiak ditugu, eta ekologikoan ari gara lanean 2010 geroztik, EH kolektiboan ere, eta Reasen ere parte hartzen dugu. Orduan. Lehenik eta behin, aipatiko dizuen nun gauden, erran bezala Aniz da gure herria, Baztango Bailaran, Nafarroko iparraldian, ez? Aniz da, Baztane baditu 15 herri, Aniz da txikiena, gu bizi gara Anizen 30 lagun, eta, gure inguruan, Baztanen gehien bat bizi izan gara abeltzaintzatik, ez? Hor patu ditu da argazki betian behiak, oie dire gure behiak,
Baina, baztanen batipat batugu ardiek, ardielatxak, eta urtetik urtera betita behor gehiago, ez? Orduan, egia da gaur egun ja abeltzaintzak garrantzia galtzen ari dela, ez? 6 inguru bizi gara lehen sektoretik, orain dela 30-40 urte, 40 edo izango zen, ez? Etxe guztietan, hemen bezala, ez? Etxe guztietan izein ziren, etxe gehienetan izein ziren hemen bezala behiak, ardiek, eta helburu ezen egunero jatea, ez? Eta gaur egun ja, gehien bat industrializatu de, edo saiatu gara animali mota batekin lan egiten. Naiz eta baztanen oraindik ere badagoen zenbait etxalde diversifikatu daudenak, ardiek eta behiak edo ardiek eta behorrak, ez? Eta guk bakarrik esnetako behia ditugu. Orduan, gure etxean belaunaldi aldaketa eman da, aitezenak bere behiak zituen, esnetako behiak, eta 2000 urtean inguru hortan anaia hasi zen, eta poliki, hau da, esnea saltzetik, orain esnea ja transformatzen dugu, eta ikusiko duzu gero urte horietan ze bilakaera eman den gure etxaldean. Orduan, nor gara, gaur egun aipatu bezala 6 lagunei gara lanean, ez? Gaude bi anai, bi bikote, Arreba, Maider eta Maria Angeles. Orduan, denon artean egiten dugu, lana nahiko banatua dago, baina kontutan hartu behar duze zer egiten dugun, ez? Alde batetik baitugu behiak, ez? Eguneroko lan hortan batez ere Mikel eta Bio diar dugu, gero baitugu 36 hektare inguru, gero transformazioa eta banaketa. Orduan, denon artean egiten ditugu lan guzti horiek. Orduan, zer egiten dugun, alde batetik esne pasteurizatua egiten dugu, jogurta, irabiatua, ez hau jogur nasia da, eta gero baitere gasnak, hau ide gure ekoizpena. Gero, non eta nola saltzen dugun, hau idutzen zaineko garrantzitsua dela, zeren azken finean guk esnea ekoizten ginunean bakarrik, hau da, aitak batez ere, esne guztia kaikuri saltzen zion, eta horri igual izan zen inflexio puntua, gero azaldiko dizuet, baina, 2004 urtean hasi ginen esnea transformatzen. Eta nik uste, egia da, eskola herrian, orokorrean, esne sektorian gaudenok, gehien bat, enpresa, industria handia hauei esnea saltzen diogula, badire, urtetik urte atratatzen nahi dire, edo jende hasi da esnearen transformazioan, ez? Eta, guk aipatu bezala, ia daramagu iaia, ez oraindik 20 urte, baina hurbiltzen nahi gara 20 urtetara, beraz, ja, badugu, esperientzia bat, eta iruditzen daiko garrantzitsue, ekoizten dugun guzti hori alik eta hurbilen saltzen, ez? Guk adibidez saltzen dugu eguneko 50 kilometro inguruan, hartzen badugu aniz oinarri gisa, aniztik Iruñera joaten gara eta Irunera. Hoi da goiti gure merkatua, ez? Eta gero, salmenta puntuak edo norat iristen gara, edo ze kanala erabiltzen ditugun, horra aipetu bezala, ez? Alde batetik salmenta zuzena, guretako garrantzitsue den modua da, ez? Alde batetik esne makina, hau estatu mailan izan zen lehenengoa, eta 2008tik daukegu Elizondon, gero bisita egiten ditugu ere bai, eta hori uda heldu dela, jendeak, betita jende gehiago etortzen da, eta azkenean noiz baitere muga bai jarri beharko dugu, gero merkatuan, naiz eta merkatuetara gutxiago ibiltzen garen gaur egun, baditugu ere bai kontsumo taldeak, hauek astero banatzen ditugunak, denda txikiak, eskolak urtetik urtera garrantzia gehiago hartzen ari dira, eta guretako garrantzitsua da, zeren azken finean egiten dugu urte guztirako kontratu bat, edo 4 urtetarako, adibidez Iruñako udalarekin, eta hori ja da, badu jarraipen bat, antolatzeko errexago da, zeren, azkenian ere, zu kalkulatu behar duzu, edo prebisio bat egin behar duzu, zenbat esne daukazun, eta nola banatu behar duzun, ez, eta, batez ere barazkizalek badakiteni baino beki, zeren beraie bai, nola baitere antolatu behar dute aurretik zer landatu, ez? Gero, ekoalde da, elkartu gara, hau Europatik heldu zen proiektu batea, baina elkartu gara ekoizleak, da nolapaitere ekoizleak, ekoizleen elkarte bat, ez da distribuitzaile bat, baizik eta indugu ekoizleak, elkartu gara gure produktua, alik eta, ez urrunen, baina toki gehiagotara iritsi alizateko, ez? Gero baztanen badago ere baztango zaporea, gutxi gora bera gauza bera da, elkartu gara ere bai baztanengo mailan, baina zenbait
ekoizle eta bueno, elkarren artean salmenta puntu gehiagotara iristeko. Eta gero, bueno, hie dire erabiltzen ditugun salmenta puntuak. Eta gero, galdetzen zidaten ja, bueno, nondi nora, ez? Atzo haunitzetan agertu zen desazkundea, ez? Hau da, gu bai heldu gara goiko argazkitik, aiteekin lanian aitzen ginenean, aitek bere garaian behiak kanpora ateratzen zituen, baina gero denborarekin, eta bueno, inertziarekin eta teknikoen edo laguntzarekin joan ginen, joan zen batez ere aita, behiak azkenean etxean idukitzen, etxetik ez ziren ateratzen, eta gu aldiz hasi ginenean, bi anaia batez ere, modeloa guztiz aldatu dugu, ez? Erran dut, belaunaldi aldaketa izan ginule, baina belaunaldi aldaketa zaila da. Aitak badu idea bat eta gu badugu bertze bat. Eta nola, etxean dauden, bueno, aserraldi horiek edo, aitari erran diote orduan eta esne gehiago ekoiztu, orduan eta diru gehiago idaziko duzu, eta gero gatoz gu gieletik eta behiak ekentzera, ez? Hora ikusiko duzu, datuekin, ze aldaketa eman duen gure etxealdeak, ez? Orduan, atza aipatzen zinuten desazkundea beharrezkoa dela eta posible da. Eta, bueno, gu adibidea gara, ez dakit denei berdin toki guztietan zabaldu daiteken, baina guk egin dugu. Eta aita bizizetik persona bat, orain 6 gaude. Eta ikusiko duze datuetan. 2000 urtean, 57 behi deizten gintuen, bagenituen 100 inguru. Bakizue behiak denak ez dira deizten, momentuen arabera, ez? Orduan, momentu horretan 57, gaur egun, bueno, 2008an 30 eta momentu honetan aigara 26 behi deizten. Lur eremuaz goratu ginen, zergatik? Zeren ekologikoan egokitzeko gehienez izan ditzakegu 2 hektareako. Orduan, 2000 urtean ez ginen betetzen, beraz, hori lortu alizateko, 2 hektarea gehiago alokatu, baina alokatu badakize, bueno, nola nekazari betita gutiago garen, lur eremu gehiago libre dagoenez, aukero izan ginen, ez? Orduan, gero ikusten dituze, erlazio batzuk, ez? UTA da, Unidad Trabajo Personako, ez? Etxealde 2000 urtean zauden aita eta nire anaia jornal erdiarekin. Orduan, bat erdi. Gaur egun gaude 6. Baina 6, behi erdiekin. Gero, hektareako ere ikusten duzen nola murriztu da zaikun, orduan, gu badugu aukera autonomia gehiago lortu alizateko. Lur eremu gehiago bali badugu, lortuko dugu gure bazkak behi horiek bazkatu alizateko. Gero, utako edo persona bakoitzeko 5 behi, non 2000 urtean 30 behi, eta gaur egun pena ematen di, ez dela etorri Greenpeacekoa, zenarek ere emango zituen kapa horrezoko datuak, eta ikusiko zinuten zaldaketa dagoen olako eredu batetik gurera, ez? Orduan, gero, litro kopurua, ez? Ekoizten ginen litro kopurua, karo, iaia 400.000, gu ginen 405.000 litroko kuota bat. Lehen bazauden kuota, gaur egun ja desagertu dira, eta dena saltzen ginen kaikuri. Lagun terdikin, gaur egun ja, ikusten duzen bezala, hori da pandemiaren urtea, iguala urten gehiago ekoiztuko dugu, baina 180.000 litro inguru. Behi bakoitzak, 2000 urtean ematen zituen 8.000 litro. Gaur egun ez da 6.000 iristen. Claro, data hauek teknikari hartzen dizu eta ez du ikusi nahi ere. Zen beraiek gara dute, behi batek ere ikusiko duzen ze dato dituzten Nafarroatik, ia daude 10.000 litro behi bakoitzeko urtean. Eta gero litro utako ikusten duz ere bai, ez? Orduan, erran bezala, emango izkizue Nafarroko zenbait datu, adibidez guztiatekin evoluzioa ikusten duz, ez? 1980tik, bazirela iaia 1500 guztiategi, egun badire 130 bat. Eta ikusten duzu kuota da esneko izpena ustiategi bakoitzeko, ia dago 2 milioi litro ustiategi bakoitzean. Eta hasi ginen, ez da, 140-120etik. Gero, beste dato bat, produktibitatea, esne ekoizpena. Ikusten duzu, urtetik urtean nola ekoizten ari denez? Erran duten bezala, 10.000 litro behi bakoitzeko. Eta hasi ginen 6.000tik. Baina, bueno, 27, ez direla urte honiz pasatu. Gero, beste dato bat, honekin lotuta dagona,
pentsuaren konsumoa. Eta horrek dakarren ondorio guztiak. Ez, nondik datorren pentsua, batez ere soja erabiltzen desnea eta haragiak oizteko. Nafarroan batez bertzekoa dire, 800 gramo litro bateko oizteko. Guk, 100 baino gutiago. Eta egin daiteke pentsuri gabe. Hoi izan daiteke ondoko helburua. Eta gu sojarik ez dugu erabiltzen, baizik eta, bueno, Nafarroan edo iparraldean dauden zerealekin, ez? Eta, gero, karo, zer gertatzen da, aipatu zen, pakek egin, nekazal politikarekin. Ekologikoan, ematen du, diru laguntza gehienak ekologikoa gartzen duela, baina hemen argi eta garbi ikusten da, oraindik ere, diru laguntzak lotua daudela ekoizpenari. Guk, kobratzen dugu, Urtziategi Kaparrosoko adibidez, baina gutxiago. Ematen du, orain aldatuko direla gauzak, ez? Baina oraindik ere, tendentzia hori da, Eta ondarrik, bueno, hau da, ekologikoaren garapena Nafarroan, 2000 bi Urtziategi ginen, o bi etxalde, egun bi gaude. Hau da, 2000 baina 2021an bi gaude. Ez dago aldaketarik. Eta bertze sektoretan ikusten maduze ez dago horrelako aldaketa hondirik. Eta Nafarroan edo Europatik heldu dira, ez, erraten ari dira 2030ko eremuaren 1,25 ekologikoa behar duela. Ez dakit badagoen astirik, atzo ere aipatu zineten 9 urte, astekotan hasi behar da, baina nik uste, nire ustez, ez dakit nola egingo duten, ez? Eta deitu zidatenean, galdetzeko ia posible zen bizitzea, nik argi eta garbi dut, baietz. Hau, aurkeztu ginen Juan Maintxa Orrandieta eta guk, kongresu batean, hobeki ikus dezakegun, markatu, nola, badut diapositiba hobeki ikusteko, nola egin, ez txikitu. Bueno, da diapositiba hau. Azkenean, eman ditugun aldaketa guztiak, ez? Aipetu, azkenean, gu etxalde bagara, egun hauetan gai hau nize mai gaineratu dira, eta gurea nahiko integrala da, ez? Alde batetik ekoizpenetik, eta hor eman ditugun aldaketa guztiak, zenbait aipatu ditut, zenbait onak izan dira guretzat, eta zenbait ez hain onak, ez? Eta diapositiba poster honetan argi eta garbi ikusten da, eman ditugun aldaketak urteetan zehar, bakoitzak, bai ekonomikoki, sozialki edo ingurugiro aldetik ze ondorioak izan dituen, ez? Batzu positiboak eta bestea negatiboak. Orduan, adibidez, behiekin dagokionez, hasi gara, hasi ginen ekologikoan, gero ere bai hasi ginen, deitzen da pastoreo rotazional edo aldizkako bazkatzea, ez behia kanpora teknika berriak dira, naiz eta lehen egiten ziren, gaur egun ja, ematen du zerbait berria dela, baina lehenakoa itzultzea da, ez? Eta hori guretzat oso positiboa izan da, zen ikusi dugu gure lurrak emankorragoak direla gaur egun. Hau da, lehen erabiltzen ginen, adibidez, Nafarroan modan edo, ekoizpenari bakarri begiratzen badiogu, normalean sektorekoak egiten dutena da, hartua jarri udaberrian, udazkenean hartua bildu, eta ero neguko belarra jarri, ez? Purina tope badute, beraz nitrogeno asko eramaten du hartua, hoi da, ekoizpenik handina, baina lurra txikitzen duzu. Gu hori kontu dut gara pastoreo unekin, behiak denbora gehiago goten direla belarrean. Eta urtetik urtera ikusten dugu nola lurrak emanko horragoa dire, baina eske behiak ere urte gehiago bizi dire. Ni ez nahi zientziliari ba, ni ez du dena kalkulatzen, nik egunerokoakin ikusten dut hori, ez? Gero, bertze aldaketa bat egin dituguna, guk homeopatia biltzen ginen, orain fitoterapia, behiak ere eritasun gutxiago daukate. Ez dugu antibiotiko hien beharrik. Ez? Minimizatzen da, gutxitzen da erabat. Gero ere bai, bertze aldaketa bat egin duguneko izpenean, izan da, iganda atxaletan behiak ez ditugu deizten. Eta karo, hori ekoizpen industrial batean ezin da zen ertzen. Eta ez dute errapeko minarik hartzen? Karo, gure behiak 20 litro ekoizten dute gunean, edo gutxiago. Eta Kaparrosoka pentsatzen du 35 edo 40. Bataz bertze, beraz, batzu badira isegiago ekoizten dutenak. Beraiek igual ezin dezakete, beraiek bazte 3. ordeino batera.
Eta gu igandetan, libreago izateko, edo, zure eguna lasaixago pasatzeko, erabaki dugu igande arratsaldetan behiak ez deiztea. Gero, ekoizpenari dagokionez, hau da, transformazioari dagokionez, egin ditugun aldaketak, adibidez, produktu ezberdinak egin, ora gertzen zirenak, beste urteatean egin ginen izozkia, ora ez dugu egiten, egin ditugu proba ezberdina, batzuk hobeki atera dira, bertzeak txarrago. Baina, atzora ipetzen zinuten bezala, ez dire arroltze guztiak xareto berean jarri bar. Hau da, diversifikazioa garrantzitsua da, bai ekoizpenean, gero salmentarako ere bai. Zu balien badituzu kanal ezberdinak, errexago, hori pandemiarekin adibidez, egin ginuna zen etxez-etxeko salmenta. Etxez-etxe, atez-ate ibili ginen, zahorra biltzen biharra, gu etxera eramaten genituen beraien produktuak, ez? Eta, behintzat, eman zinugun aukera horik, zen zoiak egin duzen bezala, esnea egunero heldu da. Ez da fabrika bezala itxi eta jazta. Baizik eta behiak egunero joan mardu, egunero ateratzen da esnea, eta horri atera bide bat eman marzaio. Ez, orduan, behar duzu egunero, horra aipatzen den bezala, ez, berrikuntza oso garrantzitsua da guretan. Teknologia berriak garrantzitsua dira, baina erabakiak hartu behar dira. Eta hori da igual gure sektorean, orokorrean, ez denak, baina honizetan ez ditugu erabakiak hartzen, eta egingo banu ez, egin behar dira. Batzuk hobeki aterako dira, eta bertzak, okerrago, ez, baina, hortan ere badugu esperientzia. Eta gero, bertze aldaketa potente bat eman duguna da, plastikoa kendu dugu, gure enbasetatik, kristala sartu dugu, baina, 2020 garrenean, adibidez egin duna da, esnearen botilak berreskuratu. Eta ordaintzen diogu 10 zentimo botil garbi bakoitzarako. Egia da, orokorrean gizartea ez dago pres. Atza ipetzen zinuten ez, aldaketa txikiak eman bar dira, maizkez gaude pres aldaketa txiki horiek eramateko. Bapatean ekartzen dizkizute 20 botilak, batera. Urte guztian ez dizute ekartzen, eta ekartzen dizute 20. Nik behar dutuna da botilak egunero. Horiek berrera biltzeko, berriak jarri behar ditut. Simpleak ematen dituzten gauzak ez dira inerrexak egunerokoan aldatzeko. Eta, gero goien errekin ere egin ginen bidegarritasun plana, plaka batzu jarri ditugu. Urtero saiatzen gara gauz berriak egiten, eta alik eta, garbiena edo ekoizten, zen atzora ipetzen zen ekonomia zirkularra, nik uste dut ondakina beharrean guretzat ondasunak direla, purina dela, gazna egin ondoren egiten den gazura ere erabiltzen dugu belaietan banatzeko, beraz, botilak ere berre erabiltzen ditugu, berriz ere salmenta zirkuituan sartzeko, orduan, posible da ondakinetatik ondasunetara pasatzeko. Eta ez du bertzerik, gero bali maduzu zerbait, baitzen dugu. Mi eskerra Aitor, oso argia eta interesgarria eta oso kontutan hartzekoa. Eta azkenengo ekimena, basogintza. Azken aldian, hainbeste entzuten ari garena ez da, basogintzaren kudeak eta zein izan behar duen, eta lehengoan nunbaitean irakurri nuen, basogintza izango dela Euskal Herrian eta mundu mailan ere ez da, borrokagune garrantzitsu bat, hemendik aurrera, edo orain arte ez bada izan, baina garrantzia handia hartuko duena. Eta hemen ere ikusten ari gara, eukaliptoa, pinoa, basoak, gaixotasunak, atzo Arturo zerbait aipatu zigun horretaz. Eta gurekin dugu Sergio Gallego, Lurgaia Fundazioko kidea da, eta, Lurgaia basogintzaren beste kudeaketa bat proposatzera datorren fundazioa da, eta, esplikatuko digu, horre ze alternatiba, erreal eta praktiko dagoeneko martxan. Egunon, eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Azteko, barkamena eskatu beharko dutzuet, nire euskera oso txarra izango da, eta ez da izango bape zuzena, euskaldun berriz nazelako, bale? Konfunditzen manaz, barkatu, mesedez.
Bueno, irudi horrek dira egunero ikusten ditugunak, eta irudi hori esker, oindala 19 urte, lagun baten artien erabaki ginun, sozeren biko zan, ez? Gabiz galtzen bianuiztasuna, gabiz galtzen lurre, gabiz apurtzen gure errekak, eta galdetu ginen, zer ez, nun daude gure basoak. Ez da guk ikusten duguna bakarrik, hau da, zientifikoek bebai, horlako gauzak ikertzen dabe, eta iazko estudio baten agertzen zen, ikerketa baten agertzen zen, marroi baten gauz. Marroi da, gure basoak, iaia ez dekogu basorik, eta gainera basoak kalitate oso txarra daukatena. Eta hori ez dugu esaten gu bakarrik, konservazionistak, ekologistak eta bar, baizik estatu mailan eta erakundeak esaten dutena. Eskumako irudian agertzen da, hori berde da gure basoak. Beste dana, berde clarito, ez dira basoak, dira baso landaketak eta hori buruz, gero ingo dugu berba eta zergatik oso importantia da desberdintatzea olako bi terminuetan. Hemen ikusten da nahiko ondo, ez? Zein da baso landaketak eta zeintzuk dira basoak. Hemendik. Ez dakit, zuek mendizialek izango zineten, edo juten zaile nahikotxue mendire, ez dakit nungu ezaien, egia da, Bizkaiak eta Gipuzkoa baso oso gutxi dekogu, baina dekogu zuhaitz pilo bat. Hori beti esaten dugu, ez? Zuhaitz pilo bat dekogu, gabiz bizi gara, hemendik ez dira ikusten, baina, justo ikusten diren ez dira bertako zuhaitzak, ez? Dira danak, edo, hemen kasu honetan aritz amerikarrak, pinuek eta bar. Eta zer pasetan dan, olako ekoizpen eredu batekin, dekoguz matarrazak, dekoguz pista ugari, olako ekintza batzuk, eta zer pasau da. Gure baso landaketak gaizoak dauz. Oindala 6-7 urte usteot, heldu zan la banda marron eta la banda roja, eta olako egoeran gauz ondino. Ondorio bat izan da olako irudi bat, ez? Batean, azkenen gauz, honek lurrek ekonomia baten dauz, ez? Eta, heldu da momentu baten, eta oberena da, ekonomian dako da, dana moztu eta berriro ipini beste espezie bat. Eta irten bidek izan dira, justo, pasaden aztien, hasi ziren Durangaldien, hasi ziren, pestizidak botatzen, ekologikoek esaten dabe, baina hori handino ez dakigu zer pasauko dan, ez lurretan eta ez erreketan. Eta beste alternatibak ipini dutena mai gainien izan dira, kriptomeria, hemen gainera Gipuzkoan nahiko dekozue, sekuoia eta aritz amerikarra. Beste batzuk, dabiz esaten, alternatiba izan biko da eukaliptue. Honek alternatiba guztiak beti dauz ekonomian barruan. Eta, gero irudi pilo bat eta notizia pilo bat urten dira en un montón de medios de comunicación, zer pasetan da eukaliptuekin, eta sortu da olako alarma sozial batekin eukaliptuen historiakin. Gero beste alternatiba mota dauz, beti ekonomian barruan, eta da, maderas nobles, ez? Ingo dugu silvikultura cercana a la naturaleza, eta hori oso interesgarria da, ez? Azkenen da, beste balore bat demotea egurrari, baina guk galdetu ginen, eta zekatik ez dugu egiten baso bat, ez? Igual da, behar duguna. Ikusi dugu hemen Euskal Herrian, gehien bat, iparraldien, ez dekogu basorik, ez dekogu baso landaketa pilo bat, eta igual ez dugu bihar momentu honetan beste eredu bat, edo hori guk behintzate da pentsetan duguna. Eta nun gauz, bizi gara leku baten, nun jendie
bueno, gehienak, ez dakit gaur egun igual ezain beste, baina ondala 5 urte, galdetzen baginun zein da Bizkaiko zuaitz importanteena edo Bizkaiko zuaitza, pinue izango zen, ume batek esango zuen, pinuak dira bertako zuaitzak. Gipuzkoan gutxi gora bera edo pinu edo aritza amerikarra izango zuten. Azkenen bizi gara leku baten, nun guztetan zaigu pilo bat mendia, guztetan zaigu pilo bat natura, baina ez dugu ezagutzen, ez dugu zaintzen, eta batzutan emoten dau natura gimnasio bat da. Jente pilo bat juten da korriketan, bizikletatan ez dakizer, baina ez dira bizi mendian. Bebai da, historikoki, hasi ginenien, konservazionistak ginen, ekologistak ginen, baina momentu baten esan ginen, ostras, igual protesta oso importante da, jarraitu bigogu kalien egoten, baina, igual momentu da, ez? Zozereitea eta un poco pasar de la palabra a los hechos. Eta hasi ginen pentsetan, zer dan baso bat, ez? Benetan pinudi bat, pinuzko landaketa bat da baso bat, ez? Azkenen, ez? Eukalipto edo zen gauzak. Hasi ginen ikusten, baso bat izateko, gauza desberdinak egon behar dira, ez? Ez bakarrik zuaitzak. Eta zer da, emoten zaiguna basue. Gutxi gora bera, ez dakitatzo ez nintzen egon, baina gaur, ibilizaile berbetan gehien bat, ekonomiko aldetik, ez? Zer ekoizten dugun, ekonomia zirkularra, ez dakizer. Gu gara un poco beste alde batetik guk ez dugu sortzen ez ebez. Guk ez dugu sortzen ez ebez ekonomikoki. Azkenean guk ez dugu salduko egurre inoz, guk ez dugu salduko ongorik, guk ez dugu salduko paseos, ez dakit nola deitzen dira hoen, los paseos verdes estos edo olako horik, guk ez dugu egiten. Guk sortzen ditugun gauzak, ez dira neurtzen gaur egun. CO2 harrapatzea ez da neurtzen, paisaia ez du neurtzen, inork ordainduko du hori buruz, eta hori da beste puntu bat. Eta zelan egiten dugun? Hau da oso importante, guk ez dugu egiten basorik, guk laguntzen diogu naturari. Guk gara un poco humilagoak izan beharko ginen, ez? Guk landatzen dugu apur bat, kentzen dugu espezie inbaditzaileak, egiten dugu gauza batzuk, baina natura ingo dau bere papela. Eta jarraitzen dugu hau segida ekologikoa. Kriterio zientifiko batzuk bai erabiltzen ditugu. Zelan natura bera egiten dau bere prozesuek, guk hori, ziztada bat moten diogu. Gutxi gora bera zartzen dugu beti, pinuek orokorren, pinuek edo eukaliptuek kenduta gero, gu hartzen gara ja gure lanak egiten. Irizpide batzuk dekogu, izan beharko da, bertako genetikakin, bertako espeziak, ez dugu ipiniko sekule una secuoia, por muy bonita que sea, edo ez dugu ipiniko dana jarraian, dana zuzenan, dana espezie bardinak, saiatzen gara beti egitea, apur bat, ikusten dugu naturak zer egiten dauen, eta guk le intentamos imitar. Eta ez da bakarrik zuaitzak ipintzea, ez? Urmaelak sortzen dituguz, gero pistak aldugunien eta diru eukin ezkero, pistak desegin egiten duguz, eta gero inbaditzaileak, hor dau la Robinia pseudoacacia, horrekin arrazopi bat dekoguz, eta azten gara gauzak egiten. Kentzen aldugun bezala. Hau da, aurtengo irudi bat, eta justo horrek pistak dauz ontxe bertan, ez dakit, makinakin kentzea, eta hasi ginen ja landatzen. Gero batzutan dekugu aukera, ez matarrazain eta gero ez, en un cultivo forestal normal, eta sartzen gara ja pinudetan. Eta igual ez dugu kentzen zuaitzak, baizik egiten duguna da, hil zuaitzak, eta holan, beste modu baten lan egiteko, eta ingurumen aldetik igual asko zobea da. Baina ez da leku orokorrean. Eta zintzuk dira gure tresnak.
Hiru dekoguz, bat da lurzaintza, hau da, nola gu ez gara juten edo zen likutara eta azten gara aritzak edo gurbitzak ipintzen, baizik lortzen dugu lurrak, igual batzutan udaletxekin, baina gehienetan izaten da jabe pribatuekin. Batzutan erosten dugu, baina hori oso gutxitan izaten da, orokorren ez deko guain beste dirurik. Eta hori bai, egiten dugu beti un contrato de cesión de uso, eta horra agertzen da, ze baldintzak egon beharko dira. Baldintza bat oso importante da, guk ez dugu etarako hortik sekule dirurik. Osa ez dugu etarako ez egurrik, ez, lehen esan dudan bezala. Eta gero beste printzipio oso importante guretzat da egunen baten azerratzen bagara eta desagertzen bada lurgaia, lur guztiak eta propiedade guztiak, propiedades dira palak eta azadak, eta txurrek ez dekogu gauzan dirik. Horrek danak jun beharko ziren beste ONG batera edo beste fundazio batera. Eta bigarren tresna da voluntariotza. Gara, gero esango dut, bakizek, baina orokorrien ekintza gehienak egiten dugu voluntarioekin. Olako momentuek dira oso interesante alde batetik, jendia egiten daulan, eta hartzen dau hau proiektu berantzako, eta beste aldetik divulgazioa, egiten dugu lan, baina bai egiten dugu berba pilo bat. Eta, azten gara kontetan gure batallak, ekologiai buruz, ekologia forestal buruz gehien bat, eta bar. Hori, hasi ginen 2002an, gaur egun gutxi gora bera kudeatzen ditugu 550 hektarea, gehien bat Bizkaian eta Gipuzkoan, baina bai Asturiasen, Kantabrian, apur bat Nafarroan eta apur bat Araban, baina oso gutxitan. Gara 510 bazkide, apur bat gehiago, eta zuaitzak ez dakit, hor jartzen da 170.000, baina igual apur bat gehiago izango da. Gero nahiko nuke hori aipatu. Azkeneko urtetan, ez dakit hemen egongo dan bateron bat, urten zan, azkeneko urtetan, olako mugimendu bat, baso biziak plataforma. Dauz, Basorra Luzen, Eibar, Elgoibar, Amurrion, Dima, Orion, olako talde batzuk sortu dira, bere herritan, zeo zer eitea. Guk deko harreman nahiko estue haiekin, gu ez gauz hor barruen, baina nahiko harreman nahiko polita dekogu, eta ari dira sartzen movimentuak oso potentek, adibidez Zorra Luzen, heldu dira ez dakit, ia egun bat bazkide ja sortu dabe, lortu dabe diru pilo bat erosteko lurrek, dabiz erosten lurrek, udaletxekin dabiz lanien, eta aurten ja aldatu duguz 3 hektarea, lehen ziren pinuek, eta gaur egun, landatute dauz. Eta, olako movimentu batzuk dabil sortzen, eta gure lana hor da, apur bat, laguntzea, baina, hori guri guztauko zaigu, talde bakoitzak hartzea bere indarrea, eta que cambien por su cuenta. Hau da gutxi, gehiago dauz, baina, gutxi gora bere ikusteko, zintzuk direk gure eremuek. Hemen Gipuzkoan, datu batzuk, hori, Elgoibarren, lehen indot berba pertsona batekin Elgoibarren egon zana, hori 13 hektarea dekogu oso politak dira, Altzon 30 hektarea, batzutan dira pribatuek, eta Altzon kasuek dira udaletxenak. Eta gero eta gehiago. Eta hau, para darle la parte bonita y positiva, honek dira emaitz batzuk. Hau da Munategi, hau da Urdaibain, hau erreka oso guapo da eta oso importante, gainera hor dau rana agil ez dakete, ranita txiki bat oso importante, eta justo hau da el límite de distribución, orduan oso interesante da. Eta bitu, lehen, 2003an dana eukaliptoz josita zegoen, eta gaur egun, 2003an holan ikusten dan, hau da beste leku baten, eta hau da, indala 3-4 aste, holan dekogu gaur egun, ez? Ja da, gutxi gora bera, igual Arturok berak ezio zer esan beharko da, baina gutxi gora bera erreka bat da, ez? Eta hau da, Undabaso, hau da gure proiektu nagusena, hau da bebai Urdaibain,
hemen ja gutxi gora bera, dekoguz 156 hektarea, gero guk batzutan esaten du, joar, 156 hektarea, gara la letxe, pilo bat da, eta ostras, gainera izango da, Bizkaiko bigarren aristi handiena, reservako aristi handiena, joar, baina da, que triste, ez? Osea, 150 hektarea eta gau superposik, eta gero pasaden aztien edo indela 3 aste Kalifornian errezuten, ez daki zenbat 1000 hektarea. Orduan, bueno, da un poco también para ponernos en donde estamos. Bueno, hemen datu batzuk, eta hau da bere garapena. Gaur egun, hori, 156 hektarea, gehienak batzuk dauz erosite eta gehienak dauz kustodianpean, cesión de uso, eta ez dugu egiten, lehen esan dudan bezala, ez dugu egiten bakarrik landaketak. Bai, aldugunean, eta eskabadora batekin, sortzen ditugu solako potzu txikiak edo esain txikiak. Hemen justo kasu honetan, atzo egon nintzen, eta dekoguz 8 potzu batzuk, eta ja dauz superpolitak egunen baten, etorri biko zaila. Eta hau da, irudi bat, justo voluntarioekin zuhaitz batzuk landatzen, eta pista hau ja dau konpondute gutxi gora bera, hau da, ondela 2 urteko arrakazki. Eta, zer gaiza, mila esker. Mi esker, Sergio, zuri, beste alde bat, zer egin daiteken, dagoeneko egiten dena, ez da? Bai, guantxe azkau 10 minutu edo, hemen hitzein dutenei, behar bada aulkietatik erantzun daiteke, ez da goiko beharrik, baina inorke galderarik edo iruzkenik edo egitean nahi badu, Irati, han? Bai, entzuten da? Bai, enik apuntetxoa nahi nuen pare bat. Usurbildarra izenik, baserri konpostaren proiektua edo abiatzea dana, agarrikan ez dute esan, nik uste ja, oain dala 2 urte edo ja martxan egoteko moduan zegoela, eta zetraba administratiboak topatu dituen, hori azpimarratzekoa dela irutze zait. Zen, leku batzutan jartzen nahi izan, administrazioa eredugarri bezala proiektu hori, eta aldi berean izan keston trabak jartzen, abian jarri ez edin. Seguruna, arrazoi, bestelako arrazoi bat, zuen gatikan, politiko batik, zen zegoen. Eta gero beste apuntetxo bat ere, nik uste esan da, zaborra berdin ordaintzen dugula, baina nik uste ez dela horrela, Usurbildarro behintzat gehiago ordaintzen dugu. Zen egiten alegina eta oso alde nago egiteko alegin hori eta gehiago albalima da, baina gero ez da reflejatzen zekotak horrein behar diren mankomunitatea eta GH-kari. Hor, iruztur eta esango duke arago lapurreta itzela dagoela. Eta uste hori salatu behar dagoela. Apa, nik Jauregia etxaldekoi galdera, izena nola dezu barkau? Aitor, galdera bat. Aipau dezu aldaketa generazionala, ezta? Zure aitek ze ikuspegi zeuken, eta gero zuek semeek nola aldau dezuen. Eta burua etorri zait, nik oso gertukoa dut abeltzain bat, zure aiten eredue daukena, eta, bueno, beti kejatzen nahi da ze gaizki bizidan, eta beti merkatuk derrigortzen dola geroztapei gehiago eukitzea, geroztalan gehiago itea, eta baldintzak geroz eta kaskarragok diela, ez? Eta pentsun prezioa iotzen daren asko sufritzen do. Eta orduan, entzuten dut behak esaten duena, eta gero zure eredua ikusita, eta ikusten dut alde hori, eta zalantza sortzen zait, hola bizian abeltzain batek ze freno dauzken zuen eredua pasatzeko, edo ez, zatik ez duen planteatzen alternatiba hoi,
lehenik eta bain, bea hobeto biziko dalako, ez? Eta gero, aparte dauzken onurakin. Bai, arrazoin duzu, eta gure alderdien ere gauzbera gertatzen da. Nik uste, ni ez dakit zergati den, baina, ni batu nire iritzie, alde batetik, aipetuten bezala, tendentzia de inertzia horiek, ez? Oda, tortzen zaitzu pentsu saltzaia, tortzen zaitzu Nafarroko Gobernuko teknikaria, eta aipetzen dizu, ordenta gehiago ekoiztu, ordenta gehiago idabaziko ezule. Baina ez datu aipatzen ere, ordenta gehiago ekoizten baduzu, behiak arazo gehiago ditula. Ez, azkenean, eta gero, behi gehiago jartzeko, inbertitu behar duzu, kuadra honditzeko. Oda, hormigoi gehiago, makinaria gehiago, eta gero, bapatian, atzaipetzen zen piramidala zela, ez? Oda, gero, bapatian, prezioak igotzen dira. Ez dakizu zergatik, baina goitik igotzen dizute prezioa. Eta zure esne kostua igotzen da. Beraz, diru guti hau jazten duzu, beraz, lan gehiago egin behar duzu. Hoi argi dago, eta baztanen gertatzen da. Non dagoen aldaketa, nik uste dut, da nire iritzia, alde batetik transformazioa. Hau da, kaikuk ez dizu gehiago ordaindu behar. Baztanen saiatu ginen esne ekologikoa biltzeko eta ez dago pres. Hau da, nekazariak paus hori izan ez gero, ez? Baina ez dago pres esne hori gehiago ordaintzeko. Adibidez, Galizian, Kantabrian eta Asturiasen badago enpresak eta ordaintzen diete 10 zentimo gehiago eta ongi, hobekixago bizi dire. Orduan, alde batetik, uste dunik, aipetu bezala, belaunaldi aldaketa. Guratxoak lagundu behar dizute aldaketa horretan. Ez, eta nik iduritzen zaiz zaila dela. Gero bertzaldetik, uste dut, hasi beharko zeinule transformatzen. Ez baitago, enpresarik esne hori bildu eta gehiago ordainduko dizunik. Ez? Eta transformatzeko ere behar duzu, gaitasuna, jende atzetik, ez? Ordan, iruditzen zait, nahiko zaila dela aldaketa hori emateko. Nik egin nuen adibidez masterrean aipatzen nuen hori, ez? Ze indarrak dauden paus hori ez emateko, edo ekologikora ez pasatzeko. Ez zen, guratxoen edo familia edo belaunaldi aldaketa den presioa, gero lur falta, oda ekologikora pasatzeko lur gehiago behar duzu, eta lur falta zen, eta gero adinaz goiti dagoenez sektorea, jaztuzu gogorik aldaketa hori emateko. Hoi ez ziren, eri agertzen zaizkiten aldaketa nagusiak. Eta bere garaian egin nuenez, pentsuaren falta, jendeak uste du ekologikora pasatzea dela lehen gaiak aldatzea. Buru aldatu behar da. Eta buru ez pauzu aldatzen ez duzu ezer egiteko hori. Eta Galizian izan dira adibideak. Aldatu, ekologikoan ekoiztu konbentzionalean bezala, eta azkenean ez dira hobea. Zakite erantzun dizute, baina badira inbeste... Informazioa falta dudik gabe ere. Bai. Nire ustez, kontu hauetan guztitan informazioa falta da, baina batez ere imaginazioa falta zaigu. Edo zein gaietan, basogintzan, baserriaren munduan, nik atzo Ibaien errestaurazioa hitz egiten duen, ez? Eta nire ondorioa da beti, motx gelditzen garela, ez garelako gai imaginatzen beste mundu bat posible dela. Eta adibide bat uste dute askok aituko zen dutela, Artikutzako urtegiaren ustuketa eta bar, hori lehenengoz planteatu genion Donostiako udalari 2014en, esan ziguten burutik eginda zaudete. Hori ez da posible. Handik 2 urtera, telefonoz deitu ziaten nahizu, pentsatzen ari gara ez ote nobe Artikutza ustea. Ez? Eta besterik gabe, imaginatu egin zuten, eta esan zuten, joina, eta zergatik ez. Ja, deustarako balioztuna, eta guazen beste zerbait ematera, ez? Eta hori bezala, iruditzen zait, datozen urtetan izugarrizko eraldaketa eman behar dugula. Atzo aipatzen genuen 9 urte, ez dakite azkenean zen badauzkagu, baina gutxi, ja ez gara ari hamarkadataz, baizik eta urtetaz, eta batez ere, falta zaigula, imaginatzea, beste aukera batzuk badaudela. Dena sartugik gaude, aipatzen zinuen bezala, hori, molde zarretan, eta berdin bakoitza bere lanean, denak gabiltza berdintxu. Eta orduan, egin behar duguna, saiatu pixkat pentsatzen. Beste ze etorkizun izan daiteken, eta horrek, noski, zailtasuna daude, erosona da betiko bideari, betiko arrastori jarraitzea. Baina iruditzen zait, kasu gehienetan, informazioa, diru laguntzak, gauz asko falta dira, baina batez ere falta zaigula imaginatzea, beste etorkizun bat.
Bueno, nire oso imaginazioa falta zaigun horrekin. Nik apunte bat, elikadura burujabetza aipatu da, energia burujabetza aipatu da, eta lurgaiak egin duen proposamenai dagokionez, nahi iruditzen zait, basoak badiala ez, gure bizitzaren sostengua bermatze digutenak, eta babestu behar diala, eta espazioak sortu behar diala ez, eta kudeaketarik ez edo alik eta eskuartze gutxien duten eremuak sortu behar diala uste dut. Baina beste alde batetik, iruditzen zait, bai elikadura burujabetzaren logikatik edo basogintzaz pentsatzen ere hasi beharko genukela, ze izugarrizko zorra igea sortzen beste herrialdeekiko, ezta? Guk hemen ikusten dugu basogintza erabat intensibo bat badaukagula, monolaborantzan bideratuta, baina aldi beren, Bielorrusiatik aritz pila bat ekartzen ez, eta guk ere ikusten nahi bioeraikuntza ere aidala garrantzia hartzen, eraikin nahi dugula material naturalekin, eta nondik aterako ditugu material horiek ez, eta gurak zer den gure basoak sakrifikatzea, ez dakigu, hemen Espainiako armadarako garai batean entzian eraizketa izugarriak ez, edo burdingintzarako, edo bestelakotarako, eta uste zor hori ari dela garatzen beste herrialde batzuekiko. Eta elikadura burujabetzaren logikatik ez, guk gurea produzitzeko eskubidea daukagu, baina aldarrikatzen dugu beste herrialdeek ere ala edukitzea eta burujabe izateko eskubidea ez. Orduan, uste planteatzen ditugunen basogintza ereduak ere horrekin presente izan behar duela. Guk gurea sortu bai eta arnasguneak sortu behar ditugu, baina kontutan eduki behar dugu, gero konsumitu nahi bari madeure beste herrialdei ezin diula eskubide hori kendu, eta beraien arnasguneak kendu, orduan oreka hori. Guztiz ados nau, bai, behar dugu beste eredu bat, baina hori eta gure lan eremu, ez? Horretarako dauz beste erakunde batzuk oso interesanteak eta, vamos, gure eukaliptu, hemen ekoizten den eukaliptu txinara doa. Bai, azkenen bizi gara olako leku baten ez deko zentzuri gabizena egiten. Eta, klaro baietz, nahi badugu txiek egurrekin da, hemengo egurre izan beharko zen, baina beste eredu baten. Historia da, gaur egun, eta horregatik sortu zen lurgaia, gaur egun, endala 20 urte, eredu zen, eta eredu da, Bizkaian 185 dira pinuek. Orduan, klaro, basoak behar ditugu. Ez dugu ikusten, ez dugu ordaintzen, baina basoak behar ditugu. Eta hori izan gure helburuek. Beste aldetik, primeran, guretzat izango zen primera, ez egoteko hainbeste pinuek, eta pinuek beharko ditugu betirako. Eukaliptu igual ez, hainbeste ez, baina azkenen papela erabiltzen ditugu, etxiek egiteko gaur egun pinuekin egiten dabe, eta behar ditugu, baina ez olako ereduan. Kaixo, gian, galdera Goienarreko lagunari edo dakia edo zeini. Atzo Arturok esan zigu nola energia hidroelektrikoak oso gutxi ematen dula eta bediri dela eustea errekak eta ibaiak bizigarritzeko. Herriberako lagunak ere esan zigun nola haize errota horiek nola eraldatzen duten eta zer albo kalteak ekartzen dituzten, hor proiektu bat lesaka aldean herri mailan kendu nahi dana baita, alde batetik energia berriztagarria, baina beste alde batetik morroitza batzuk baitula ikusten da. Ez dakit nola sortzen diren eguzki plakak eta horiek zer gastu duten edo zer. Nire galdera da, zein da benetako energia berdea? Ziklo osoan, zein da benetan? Hemen erraustegiko kogenerazioa ere berde bezala saltzen da, Iberdrolak ere berde bezala saltzen du.
badakigu horiek gezurra direla, baina, bueno, bat genitun beste sorburu batzuk zehazianak, ematezun energia berdea zirela. Orduan, benetan, zein da energia berdea? Hori bat, eta, bueno, Goienarko esperientzia interesgarria gehiago ezagutuz, izan da denekie, baina bestela bat, beste galdera bat, buruan aspaldetik daukadana da, ba, bueno, hemen tokiko eta txikitatik esperientzia poli batzuk ikusi ditugu, eta baini ere aldekoa naiz, txikitatik hasi behar dela, baina mundu mailan bultzatu dena, baina mundu mailatik herri mailara jetxi dena, Usurbil kasu baita, kotxe elektrikoarena da, ez? Fosilen, osea, karbono zeak entzeko eta hori kotxe elektrikoa ematen du, ikur bat bezala dela, parke guzti aldatu behar da, atzoko notizia da, hemendik 15 urtera Europa mailan ezingo dela gasoil edo gasolinako kotxerik ekoiztu, eta beste galdera, nola izten da zirkuloa? Nola sortuko da energia elektriko guzti hori dana? Momentu honetan, problema bat daukagu, elektrizitatea garestitzen ari dela. Eta orduan, non sortuko da elektrizitate guzti hori? Elektrikak, petroleoakin baino, oligopolio gehiago da, 4 edo 5 daude Europa mailan. Norra beraztera goaz, ze pasatzen ari da hor? Modelua nola izten da? Ni preokupatzen hau? Nondik nora goaz? Eta modelo elektrikoa gaina, azkonde modeloa da. Orduan, kotxe elektrikoena, zer, batzuk timo bada. Bioi. Kaixo, bueno, eiderrek itza pasai, nire Goienerreko naiz, orduan itzien Goienerretik bezala, baina iritzi pertsonal bezala ere bai. Energia berdia, energia berdiena nik uste da, zuhaitzak, neguzkia, aizia eta barrez. Gero, plaka solarrak energia berde bezala hartzea, bai. Baina horrek atzetik sekulako material kontsumoa daka, energia kontsumoa daka, plaka solarrak ere ekoizteko petrolio ere beri berda, materialak ez dakit nondik etorri berdia, orduan, gaur egun energia berdetzat hartzea, baina gero eta gehiago diaitera esateguenak, izatez energia berriztagarri baino, energia berriztagarria kaptatzeko teknologiak, ez? Nik uste hortan ere importantia dela, desberdintzia teknologia zer dan eta energia iturria zer dan. Energia iturria izan daiteke aizia eta ura, eta beste gauza teknologia ibiltze duna hori erabiltzeko. Teknologia hori ez da berriztagarria, plaka solarra gaur egun berziklatzea edo berrerabiltzea oso zaila da, 20 urte pasatago ez dakiz askotan ezin dira erabili, orduan, bueno, hor bere zailtasun handia, orduan, energia berdena, ez dakit, modu simple baten esan duen ikustea erabiltze ez dana, eta natura ondaun hori ez, hortikan guztia guk izaki ezela erauste den energia horia transformazio bat pasaduna, eta transformazio horre, atzetik handakartzen material eta energia kostuak aina handia dira, ez dala jasangarria, orduan, ez dakit, erantzuten honekin, baina, eta ibilgailu elektrikoan ere, Goienerretik ez gabiltzen beste hor, baina bai nik iritzi pertsonal bezala dela falazia bat. Osea, timo bateo falazia bat, esatia ibilgailu elektrikoekin konponduko duela ezer, ez? Horrek azken fina ez daka zirkularei dadikan asko, esan desun bezala, materialak ere gaur egungo kotxe baino askoz gehiago kontsumitzen dituzte, osea, lehen gai kritikoak dianak, eta hori ja Europa mailako energian inguruan, International Energy Agency, Europa mailako agentziak energia gaia lantzaituenak, eta esate goia materialan egoerare kritikoa dala, orduan, ibilgailu elektrikoekin adibidez, ingoan da hori guainek da okerro jun. Aize errotekin ere bai, plakekin ere bai, orduan, oso zaila da, ez? Eta gero baita ere hidroelektrikoa buruz, eta atzo hori Arturoko esatezun bezala, ez? Horrek ere bere alde txarra, bere arrisku dazka, eta bai ala da. Konponbide errexoik ez da, eta Goienerretikan ere horretikan, eta nik uste gaurko eta atzoko jardunaldi hauen izen murura bueltauta, ez? Desaskunea beste bidik ez da hola, desaskunea jutez bali magea ez da konponbide errexikan, edo guztiontzako on bat izangoan hori lortuko, orduan, baino kontraesan azkau eta kontraesan sartzea, behar den energia minimo hori gaur egun dakauna, askoz gutxi esan berko litzakela, ez? Baina hori ere numaitetik ata berko ala, eta hori, kontraesanetan sartuta, hidraulika bidez ingoa. Gero esan baita ere askotan kontu ez dela zerra, izik eta nola, ez da hidraulika
hidraulika erraldoia daue, txikia daue, hor ere, eredu garrantzia jarri bertzaio ez, eta goien erretikan ere importantzia ematen zaio ereduai. Eta ereduan ari tiraka baita ere, eta hiderreken esan duen bezala, zeinek gestionatzen energia hori. Goien erretikan esate duna baita ere, herritarren eskura jartzea, eta horretikan ere komunitate energetuen gaia hain da garrantzitsua gaur egun, horrekin nahi da baita ere, herritarrak energian gaineko kontzientzia hori hartzia, gestio hartzia, ekoizpena eta kontsumoa eta barrez. Ez da erraixa lan handia da, baina hori inberkoan gauza bada, ez balin badeo nahi, enpresa handiek eukitzia energian gaineko monopoli hori. Eta hori datozen urtetan oso kritikoa izango da. Igual pixka luzagun ez, Bai, azkena oso gustua daude eta oso interesgarria. Baina guandik beste gauzatxo importante bat esan behar dizuet eta gehatze zaigu. Kaixo, ez dakit nola plantatuko deten esan nahi detena. Egon nintzen atzo ere, eta uste Unai Paskualek esan zula nahiko talde homogenoa gehala. Eta galdera da, saber, atzoko informazio guztia, neri oso urruti gelditzen zaidana, kontzeptualki diot, baina galdera da, ustedet oso, leku jakin batetik abiatu gehala hau egiteko, eta nola iritsi informazio guztia hau bai sozialki eta zientifikoagoki, baldintza sozioekonomiko desberdinak, baina gure artean biziren jendeari iristeko. Hau da, ustedet hau guztia egiteko jakintza bat euki behar degula informazio bat, eta informazio falta dela, baina, informatzeko interesa behar da, eta interesa sortzen da. Orduan, hori, ustedet zaila dela, eta hortan lan hain behar dela, eta adibidez atzoko kontzeptuak, eta zuk ere esan dezuna, lehen, nola, nik, adibidez Goiener, ondo, baina ezakit nola iritsiko den hori beste leku batzutara. Ez baldin bada ulertzen kontzeptua ez da zer den, eta ezakizu zer den hobea, eta ezakit. Edo elikadura buru jabetzan, ez baldin badakazu denborarik hori egiteko, ez zaizu interesatzen. Edo bai, baina beste zerbaitek gehiago interesatuko dizu. Eta, zimaz, hori izan, eskerrik asko. Minutu bat, bakarra. Bai, pixkat komentatu dana lotze aldera, eta igual Arturo esan daban ari tiraka. Askotan, buru jabe ditzen eri asko gustatzen zait, ez? Pertsona bat buru jabe sentitze hori baino gauza politxa horik ez dago. Baina sartzen geranean ja elikadura buru jabetza, elikadurak zer behar du, ura eta energia, balgera buru jabe energian, balgera buru jabe uretan. Hor sartzen zaizkit pixkat ja inkognita guztiak, ez? Pentsatzea nolabait gizarte bezala hasteko geografiari berari geografiak ematen digun horri ez digula kasurik egiten. Nik izan dezaket mugikor berri bat, erosi berria, badakit nun ekoiztu dan, ze material hartu ditun ze beste kontinentetatik, eta hortik hasita ez gerala, ez buru jabe ez ezer. Eta orduan gabitzala nolabait tirita jartzen edo tirita jarri nahian, eta trantsizio ekologikoan kontunekin, iruditzen zaiz hartuko digutela izugarrizko iruzur bat, peaje potolo bat izango duna gainera, diru zergetan, eta nola aterako geran hemendik, ez dakit ze generazioak, baina politxa izango da jakitea nola usten dugun guk planeta hau. Hortaz, ez dakit, gaia oso komplexu iruditzen zait, badakigu botere faktoek zer nahi duten, adibidez, Euskal Herrian oso, autonomia erkidegoan argi dago, ez? 15 urtetara bai, kendu gasolioa, kendu gasolina, baina batzuek esan dute, guk petrolio daukagu eta guk behar dugu hemen ekoiztu. Eta, hor gogoeta zabal bat dago, eta nik uste horra gora ez gara iristen. Eta hor goikoek, handik ez dutela ikusi nahi, edo gutxienez ikusi bai, eta Iberdrola eta ere hasi dira hor, mugimenduak egiten, berdera, ez dakiz zer, maneri hor kiratza eta usaina etortzen zaita, zaila gala kontua, argi dago. Bai, zaila da, horregatik gaude hemen da beste mila tokitan, eta,
hori da. Zaila izanik ere egin behar da, eta Arturok esan du, imaginazioa, beste modu bate imaginatzea lortu behar dugula, eta segurazki behar badela imaginatzea, bestela bazuk planteatu dituzu neinat, kezka guzti horiek badeno ditugu, ez? Eta bueno, atento egotea, eta gero eta gehiago jakitea, eta informazioa konpartitzea, eta biltzea, eta egitea, bueno, alperrik ez da izango. Ez da mundua salbatuko duen gure buruak, baina alperrik ez da izango. Hori, seguro da. Bueno, hemen utziko dugu, plazer bat izan da, nik bereziki eta pentsatze dut beste asko ikasi dugula, baina ez da bukatu, orain inberdezue, kanpora irten 10 minutu, ze gero Eli Pagola eta Manes Pagola datoz saio txiki bat egitea. Eta jakin jardunaldietan ohitura dugun bezala beti bukatzen dugu sagardo topaketa batekin. Eta hori sakratua da gauza guztien gainetik. Orduan, irten 10 minututxo hemen jarriko dugu zera eta ja bukatuko dugu musikan bueltan. Ez, baina azkenen hemen da. Ze arazo... Bai, han seiatu dira montatzen, baina arazon bat sortu da. Bai, aztu zait esaten.
Bueno, Eli eta Manes Pagolak atzo eta gaur behin da berriz aipatu dugu, hau izango zala. Nik lehenik eta behin barkamen eskatu behar diez, eskoordinazio bat egonda, han egitekoa zen, arazo tekniko, bueno, jakingo dugu zer izan da, dagoeneko. Bueno, eskerrik asko, goizetik goiz, abantolatzen gero etorri beharra, bueno, bihotzez eskertuta eta bueno, 4 kantu egingo dizkiguzue, eta esan izan dugun bezala, Eli eta Manes Pagolak disko bat dute osatua, bertso kumbia eder batzuekin, ezagunak izango zaizkizue, seguraski kantu batzuk. Eta, bueno, guri bereziki gustatu izan zaigu kantu bat, bueno, kantatuko dutena noski, eta egun terdi honetan hemen nolabait agertudan guztia, bertxotara ekarria, eta batzuetan ze ondo ulertzen da, bertsoen bitartez edo beste hizkuntza batez hemen esandakoak eta sentitutakoak, beraz, bueno, mila esker eta aurrea. Eskerrik asko. Bueno, eguerdion, Lorea gui eskatu dugu barkamena, eta bueno, guk zuei, arazua klimatikoa, ekologikoa eta soziala da, eta teknikoa ere bai, batzutan, baina bueno, aldeuna indeu eta ingo deu, kumbia kinasiko beha. Epailetan arreta jarriz gatoz kumbia honekin, dena desberdinez izan arren, berez ezer ez da berdin, fida zaitezte gurekin, ta bestela proba egin, munduan kazora ipini, leike ezer gutxirekin, fida zaitezte gurekin, ta bestela proba egin, kontrara maina asko behar da, ezer aldatu ez dedin. Ipurdiz gora begiratuta, ara aian non denaia, tetu lehen gaia, ea bat lotzen esaia, zentzua eta esan naia, palindromoak bihurtu arte, abstrakturako bidaia, era bat lotzen esaia, zentzua eta esan naia, perspektibetan bidimensional jokatzen baga biltzaia. Kaiak batean ana eta mama, anana bat jaten gabiltz, gitarratik deusetzen irtengo edade ona ez balitz, irakurri alderantziz, kontraren alderantziz, alu hauxe sexua ulada, atzeko zaurrera jarriz, irakurri alderantziz, kontraren alderantziz, ez nizueke hau kontatuko zurmurru sastu bani. Ez dakit nongi mukertu alde, nonek zer zuen latzean, hiltzen piztiak mai bezelaxe, gerezi eta patxean, itzatien jolasean, izatien kolasean, ezer berririk ikusi aldako kaleku zaldatzean, itzatien jolasean, izatien kolasean, ezer berririk ikasi alda desberdin begiratzean.
Bueno, horrengoa dagoenaren berri joko deu, honexegatik aizan Lorea, honegatik deitu gintuzten gutxi gehiago, eta guk aprobetxatu eta beste 3 kantare sartu genizkien. Eta bueno, nik uste letrak bere kaxa hitz egiten dula, eta honen inguru nahi txuzeaten ez ere, ezer askoik da ez dakau. Igual zuzenduta da nengo izki guzue. Auskalo nunta noizko lagunak urgarri, zuretzako propio 10 bertxo jarri, azalduz diru goxe kontsumo egarri, gure bizi moduak ordaina ekarri, digunera arte nola inorretzen larri, ea ez diren zure entretenigarri. Guztiz goratutako gure armarriko, arbolak ez ditugu lurrean jarriko, bestelakoen osto berdeen adikto, milaka hektarea zuaintz eukalipto, insignisa bezala espada betiko, izurria heltzean aldatutak ito. Industria bihurtu zaigun espazio, han eta hemen zenbat deforestazio, porlana ez den hartaz inor ez da fio, ala egin ditugu hainbat espazio, beren azpiegitura, beren prestazio, inora ez doan tren baten estazio. Erreka bazterretan lambroa zenake, harto sail transgeniko neguko tomate, ekologian pentsa ezinak lirake, euren beharretara jarrita gauzkate, lur berrian zutara baigara matzate, herri fumigatuan Monsanto alkate. Bonondik igarokoan ondakin festa, kontzientziak erdizka, kuboak gainezka, oiuak zintzurrean ditugu trabeska, gaur egungo sistema aldada dinkezka, aldatezagun nahiko borondate ez da, Zaldibarra dibide bat besterik ez da. Alduaraziz bere baliozko xarma, artikoan nabarmen egin zaigu xarma, desastre naturaltzat azaltzean karma, izua zabaldu da kaleetan barna, orain arte ezaltzen nahikoa alarma, handitzen doak igun karbono aztarna. Ikusiz baliotsu jotzen diren gauza, askok emango luke aspaldi galdu
Hamaika poluzio ezin kontrolatu, bidasoa aldeko migrante olatu, sistemaren baitako Andrein molatu, bakar bat ere ez da kasu isolatu. Baikor behar lukenak modu ezkorrean, arrakalak ireki dituen borrean, bere izinaiean nor bere alorrean, zenbat zaborri geri bere zaborrean, horrelaxe gabiltza bide zidorrean, begiak iltzatuta geure zilborrean. Eskugandik harago doan oi hartzunik, ez kontu ezaguna egin ez zaizunik, ez dut espero bertso hauei erantzunik, ez da zeure burua zuri dezazunik, jakin gabe baduzun erantzunkizunik, dagoenaren berri eman nahi nizunik, ez dut espero bertso hauei erantzunik, ez da zeure burua zuri dezazunik, jakin gabe baduzun erantzunkizunik, dagoenaren berri eman nahi nizunik. Bueno, eta hola pixka zabaletik hasita konkretuago bateare badazkagu batzuk. Ez dut uste entzungo zenutenik, ze diskoan ez daukagu, eta gaina doinu asko gustatu zitzaigun, baino gero edukiakin ez genuen erabat asmatzen eta letra desberdinak indizkiogu, bertso desberdinak erabili ditugu. Orduan, ez dakit, igual suerti eukiko zenuten da, uste behin bakarrik kantatu degula kantau, bigarrena zuentzako. HTI. Belaze gain, larre azpi, aritz baso, zein sagasti, iruditeri zibilizatu ez direlako zehazki, orain arteko argazki, hau ez bagenuen aski, garapenaren itxukeriak berri zaharrak dakarzki, garapenaren itxukeriak berri zaharrak dakarzki. Inbertsio eta txeke, aztarrika batzuk zeke, lolasai egin alko duten oraindika ulertzeke, sartu dira amatxete, atari eta etxepe, gaurtik aurrera izan daitezen jaurlaritzaren atxete, gaurtik aurrera izan daitezen jaurlaritzaren atxete.
hainbat anomali, zenbait jende anormali, negozioan nondik egingoa bilak dira aspaldi, eraiki eta kiskali, horra hortzer den euskal i. Muñoak lurrez ustu ondoren patrikak diruz estali. Muñoak lurrez ustu ondoren patrikak lurrez estali. Ez da euskal i, da ibaska, bere firma, bere kasta, bai aurpegia eta bai bihotza, porlanezkoak baita uzka, nondik etorriko pasta, angustora plisti plasta, zerriak dena egiten omen harentzat neurriko aska, zerriak dena egiten omen harentzat neurriko aska. Lurraldeko gainazala, aberatsa zerbitzala, tunel zubita herri jo nahi da argia eta itzala, jakin zerbidez ala, txirritak esan azala, orain urrotzak mugitzen ditu lehen irakinak bezala, orain euroak mugitzen ditu lehen pesetak bezala. Ze helmuga, ze jatorri, tripa jate, tripa zorri, dena aurretik eraman arren gero bueltan zerretorri, asmo bat nahian igorri, altzairuzko traste horri, izan dadila gure garapen goxearen bide gorri, izan dadila gure garapen goxearen bide gorri. Bueno, eta gu ja azkeneko kantatxo bat joko izueu, ja onuzkio goxiare ingo zenuten, eta bueno, ez da plana zuei itxuinaraztea. Beraz, bueno, eskerrik asko, segi horrelako gauzak antolatzen, segi hausnartzen eta kriterio duen jendia izaten, eta animo. Mota kriterio arau amaika zientzilaria dituen parau. Aurre ikuspen mota kriterio arau amaika zientzilaria dituen parau.
Jakinaren gainean beude bostetik lau gertatu dakigu pentsarrena ez da. Jakinen jardunaldi hauetan gonbita egiteko pasako zenaren kronika. Jakinen jardunaldi hauetan gonbita egiteko pasako zenaren kronika. Lotxa handirik gabe arita onika, hitza daukanarekin ez dago bromita. Portaera zertara josia, ote degun hausnartu intentziozia. Gentozen portaera zertara josia, ote dugun hausnartu intentziozia. Trantsizioa eta metamorfosia, probatzeke daukagu lehenengo dosia. Erregai fosil eta berriztagarri ez bidea egiten da bai baina beti ez. Erregai fosil eta berriztagarri ez bidea egiten da bai baina beti ez. Dagotzigun erronkei egin gabe ies badago garapenik desazkunde bidez. Goitik bera ezarri zaigun erregimen, ontan ez diogu nahi egin denarimen. Goitik bera ezarri zaigun erregimen, ontan ez diogu nahi egin denarimen. Zaiegon gabea alako ekimen, bizigarri gehiago antolatzen diren. Naiz eta denerako tarterik emanez, agurtu nahi ginak eskerrak emanez. Naiz eta denerako tarterik emanez, agurtu nahi ginak eskerrak emanez.